etorri 2024ko biziposaren jardunaldi etara. Biziposatik arrazakeria deseraikitzen izena jarri diegu. Izan ere, guk beti esate dugu ez, munduak guztiontzat beharko lukela, baino ez da. Eta hala ere, biziposaren sarea osatzen duzuenok, egoskortuta eta tematuta zaudete guztiontzako mundua eraikitzen. Ezinbestekoak zarete. Mundua, inguruan daukagun mundua, gero eta anitzagoa da, ez? Bakoitza gara kolore propiokoak, barrutik eta kanpotik. Aniztasuna azal kolorean ere ari da aberasten eta horrek erronka berriak dakartza, ez? Batzuetan, guztiok ondo kabitzeko moduko mundua eraikitzeko, lehendabizi norberak deseraiki egin behar du, ez? Oso barruan dituen ideiak, usteak, aurreiritziak, erantzi egin behar ditu eta betaurreko berriak jantzi. Gaur, goiza emango dugu ariketa hori egiten, ez? Biziposatik arrazakeria deseraikitzen. Eta orain, hitza emango diet Usurbilko alkateari Agurtzane Solaberrietari, beti hain goxo hartzen gaituztelako hemen, nire herrian. Eta gero Biziposako Nerea Godoiri, hoi ere badalako gure herria, ez? Biziposa. Mila esker. Mila esker, Amagoia. Eta egunon, eta zer baino lehen, ongi etorriak Usurbilera. Guretzat plazerra da, ore bada, 3. urtez jarraian, Usurbil Biziposa jardunaldien topaleku izatea. Posgarria da, zutegiko areto hau Euskal Herriko bazter ezberdinetatik etorritako pertsona konprometituz, ekintzailez beteta ikustea, eta begi honez hartzen zaituztegu hausnarrera eta gure lagun artera etorri zareten guztiak. Abagune hau probestu nahiko nuke Usurbilgo udalaren eta Usurbilgo herriaren izenean Biziposa osatzen duzuen elkarte guztiei gure eskerrona erakusteko, Amagoiak esan duen bezala denona eta denontzat izango den Euskal Herria eraikitzeko bidean egiten dezuen lan eskergagatik. Gaurko jardunaldi hauetan kulturartekotasuna eta arrazakeria deseraikitzeko beharraz jardungo dugu, eta justu gaur Usurbilen mundualdiaren jaia ospatuko dugu. Egun handia eta garrantzitsua izaten da guretzat gaurkoa, izan ere gure herriko plazak beste itxura bat hartuko duelako. Munduko jolasek, koloreek, zaporeek eta doinuek hartuko dutelako erdigunea. Eta gaurko egunaren bidez, Usurbilen bizi dugun jatorri eta kultura aniztasuna balioan jartzeaz gainera, ikusgarritasuna eman nahi diogu. Izan ere Amagoiak esan duen bezala, bai gure herria, Usurbil edota oro har Euskal Herria, gero eta anitzagoa da. Adibidez, Usurbilgo udaleko azken urtetako errolda datuek esaten dute, jatorri ezberdinetatik etorritako herritarren kopuruak gora egin duela nabarmen, eta ondorioz jatorri, kultura, hizkuntza, erlijio eta oro har identitate aniztasunaren kudeaketa erronka handia dela gure herriarentzat. Eta hain zuzen ere horregatik daukagu martxan jada azken urteetan jatorri aniztasuna eta bizikidetza izeneko lanildoa. Esan dudan bezala gure herria etengabe aldatzen ari da, ingurura begiratu besterik ez dugu aniztasunean aldatzen ari garela ohartzeko, eta ondorioz, argi daukagu ezinbestekoa dela jatorri identitate eta kultura aniztasun hori onartu ezezik, balioan jartzea eta bizikidetzarako elementu bihurtzea. Izan ere gure gizarteetako usu nagusiek gureak eta besteak bereizten erakusten digute, eta horiek desikasi beharrean gaude, edonon denok antzeko ametsa dugulako, bizitza duina garatzea. Eta uste dugu inork ez daukagula eskubiderik amets hori amets gaizto bihurtzen usteko. Eta gaur egun arrazakeria eta xenofobia erruz zabaltzen ari den garaiotan, batez ere ultraeskuinaren gorakadak auspotuta, ezinbestekoa da helburuak eta norabideak argi izatea, eta gu gure amentzat horretan saiatzen ari gara.
lehentasunak finkatuak ditugu, eta lan ildo ezberdinak martxan ere baditugu. Eta azken urteetan batez ere bi zereginetan aritu gara lanean. Batetik aniztasun kontseilua osatu dugu, eremu honetan bere ekarpena egin nahi duen edozein herritarrentzat irikia den gune bat, eta bestetik harrerari ematen ari gea lehentasuna. Zuetako asko dakizuen bezala, Usurbilen urteak daramatzagu herrizantzaile baten hortzimugan lanean, eta nekez izan gaitezke herrizaintzaile bat harrera herria ez bagara. Eta hala, jatorri ezberdinetatik geurera datozen pertsonen harrera aholkularitza eta bidelaguntza integrala bermatu asmo, hainbat ekimen abiatu ditu, besteak beste harrera zerbitzu bat martxan jarri dugu, edota harreman programa ere, etorri berrien integrazio komunitarioa lortzea helburu duen programa. Iaz abiatu genuen 12 lagunekin, eta balorazioa benetan ezin hobea izan da. Euren esanetan, etorri berritan bakarrik zeuden, eta orain usurbildar bat gehiago sentitzen dira. Asko dugu edonola ere oraindik ikasteko, eta zer esanik ez desikasteko, eta seguru nago baterako diogula zukua gaurko jardunari, eta patxada, sosegua, langiro lasaia, berriketa eta solaldi atseginak izango ditugula gure artean. Nahiko nuke beraz Usurbilen eroso eta gustura sentitzea, gure herria zuen etxe izatea, bizipozaren herria izatea, eta nahiko nuke marka hori ere gurekin batera eramatea aurrerantzean. Hala balitz, gu oso pozik geundeke. Ongi etorriak beraz Usurbilera eta gozatu egunaz. Bueno, Asian daude Txina, Vietnam eta Yemen. Han jaiotakoa naiz eta bizi naiz hemen. Ezagutzaren eremuetan zerbait ikasten da egunero. Ezer ez baita urrun ikusten, behin hurbildu eta gero. Zatoz gurekerara, zurekin gara, bat gehiago. Gurekera, gure etxea, Euskal Herria da. Baina denok dugu zeru bat eta bakarra buru gainean. Gu denon teilatua dena. Mundu denak kabitzen diren Euskal Herria izan nahi dugu. Eta denok elkarrekin, badugu zer egin. Horixe zen Tio Manuelen ametsa ere. Hala ere, badira bazterkeriarako joera gure gizartean. Arrazakeria horietako bat da. Egiturazkoa, simbolikoa, biologikoa, etnozentrista edota abertsiboa izan daitekena. Gaur hemen elkartu gara, bizipozatik arrazakeria desera ikitzeko. Kontziente izan eta gugandik hasiz. Eta horretarako, gaurko goizpasa ederra antolatzeko, ezinbestekoak izan dira hainbat eta hainbat lagun. Hasteko, Eliola Izola Izpurua eta Leire Elizegi Beloki, bizipozaren lemazain piratak. Usurbilgo udala eta Agurtzane Solabarrieta alkatea, beste urte batez, zutegi aretoa utzi eta bere herrian beso zabalik hartu gaituztelako. Hitza hartuko duzuen lagunak, elkarteetako lagunak, dankan, kaledorkaiko eta umea laia. Baita hitza hartuko duzuen gainontzeko lagunak, lagun berriak orain zaretenak ere. Jardunaldian zehar gainera, Sara Etxeberria sortzailea izango dugu margolan bat egiten, eta bukaeran deskubrituko dugu zer den. Ikas dezagun gozatuz, eta goza dezagun ikasiz. Ongi etorri. Sara lanean jarriko deu, eta Eli eta Bori ere lanean jarriko ditugu. Lehenengo tarte hontan, marko orokorra edo kokatuko dute dankan elkarteko Eli Dominguezek eta Bori Bita aktivista antiarrazistak, eta hoxe, entzun eta ikasi besterik ez dugu egin behar. Eskerrik asko nahi dezuenian. Bueno, ni Eli Dominguez naiz, esan daren bezala dankan elkarteko kide. Hasiera baten Senegalda arte Euskaldunen arteko kulturarteko tasuna eta lankidetza bultzatzeko sortu zana, baina azkenengo urtietan beste komunitate migranteekin elkarlanean hasi gazela, Bergara herri
inklusiboa izateko. Ni be irakaslea naiz, Bilboko Aereduko zentru baten nago lanian, ikasle gorren irakasle naiz, 15 urte noia bertan, eta gero be senarra senegaldara da, eta 3 seme alaba arraseltzatu ditut. Orduan, arrasakerian bueltan, urteak noia hausnartzen, baina latabe, pertsona txurixa naiz, orduan, nire ikuspegisa behondiokan garatzen jarraitxi behar dau. Orduan gaurko honetan, saiatuko naiz, batez be, boriri ahotsa ematen, beran esperientziatik, pertsona beltz bezala, saltzen beran ikuspegisa. Kaixo, egunon guztioi, ni Bori naz, ginearra naz, euskalduna be sentitzen naz, nire familia ere ginearra da, ikaslea naz, Euskal Herriko Unibertsitatean lan harremaneko gradua egiten dut, eta ere aktivista antirrazista naz, mundu honetan kriston esperantza doka dalako, eta aldaketan sinesten dudalako. Oso ondo, igual pentsau ginen, ariketa interesgarria izan alzala, jakitzia be hasieran, ze publiko zeukon, ero ze arrasakerian bueltan, ero ze ezagutza, ero ze ikuspera zeuken. Orduan, animatzen zaituztegu betetzera, lehenengo igual wifi-xa aktibaupeako dozu, ez hemen ez dago kobertura hundirik. Wifi-xa da gonbidatuak, eta pasaitza gonbidatuak baitxa, baina lehenengo izkixa larriz idatzita. Eta sartu bizate menti.comen, hor goixen jartzen dut zuena, eta kode hori jarri. 5, 8, 4, 4, 8, 6. Orduan, nahiko ginen jakin, aber zuentzako arrasakeria zer dan, eta ea Euskal Herrixa arrazista den dela ez. Erantzuten zoiazten ala, hor agertuko dira pantailan zuen erantzunak. Anonimoa dira, lasai. Arrasakeriz josita gaude, gehiagitxo, bai. Aber, zer da arrasakeria, egunero ikusten dugu, mundu osoan zehar tamales. Jatorri desberdin, zein azal kolore desberdina izateagatik, egiten den edozein diskriminazio. Jatorriaren araberako diskriminazioa, oraindik lan asko dago aurretik, gizaki batzuk besteen gainetik jartzen dituen ideologia, egiturazko arrasakeria, dagoen bitartean nekez gaindituko dugu arrasakeria, injustizia eta diskriminazioa, bai. Ideia bastante daude, zuzela osatuko zinun. Ideia asko daude eta batzuekin guztiekin adoz nago, baina nire ustez eta Euskadiko emakume beltz gisa daukadan esperientzatik arrasakeria honela definitzen dut. Azkenean, talde etniko batek, talde etniko azkenean dira pertsona txuriak, eta hori da, hor falta den hitza, pertsona txuriek beste pertsonei egiten diete diskriminazioa edo besteon gainetik daudela sinistea. Azkenean, neurri handiagotan edo txikiagotan praktika diskriminatzaileak eragiten ditu eta asko sufritzen dugu. Arrazakeria historian zehar asko aldatu da, eta gaur egun bizitzen dugun arrazakeria erabat konplexua da, azkenean ez da lehen bezala, eta gure bizitzako arlo guztietan ikusten dugu. Hori da, ez da bakarrik, askotan igual gelditzen da tratuan, ero diskriminazioan, baina aratago doia, azkenean sistema guztia, legeak, hezkuntza bera, bizigazen gizartean, esparru guztietan dagoen zerbait da, orduan ez da tratu horretan gelditzen, zerbait sakonagoa da. Gainera, arrazakiari buruz egiteko pertsona txuriak buruz egin behar dugu.
sabes? Orduan, pues, hori faltatu zait, hor. Erantzunetan. Arraru bada, askotan igual gu jartzen galen lerruan, eta hor. Bai, badakigu arrazismoa zer den, baina horri buruz hitz egiteari pixkat beldurra diogu, nire ustez. Bai, gu ondala hilabete batzuk, hola, kanpaina txiki batetara ginen, eta, bueno, hasiera baten mikroarrazakeri bezala izendatu ginu zen bideo hau ekontxe ikusiko ditugunak, ez? Eta gero beste aktivista batekin nizketan komentatzen zoztan, ez? Askotan, igual ez da la termino egokiena, ez? Mikro horrek igual garrantziak entzen zotzela egoerei, ez? Azkenean berantzat igual egokixagoa dela eguneroko arrazakeri egoerak ero izendatzea, ez? Zerla ikusten dozu hori? Bueno, ezke azkenean, nire ustez, denok dakigu zer diren denak dakigu zer den mikroarrazakeria, baina azkenean dira, pues eso, jokabide zutillak, baina nire ustez ez dira zutillak. Osa, ni orain pertsona nagusi gisa nire haurtzaroa goratzen, flipo. Osea, eta horrelako jokabideak, horrelako komentarioak, adibidez, 9 urteko ume batek jasatu behar izan ditu. Eta agian ez da hain mikro. Nire ustez, pues eso, prefijo horiek eguneroko gauza bat delako erabiltzen da. Azkenean ez da kontuan hartzen norberan daukan eragina, eta norberaren garapen psikologikoan daukan eragina. Ez da, kontuan hori kontuan hartuko balugu, asko serioagoa izango litzateke gaia, eta... Bai, azkenean mikro, igual izan lehike kostau itxe jaula identifikatzia, ez? Baina mikro izatiak ez da nahi esan, pertsonangan eragina handia izan aldala, ez? Eta esan bezala, egunero eremu ezberdinetan etengabe gertatziak, horrek azkenean sama hori handitzen doi harrela, ez? Eta ezken mikro deitzea txikia egiten da azkenean. Naiz eta hori naiz eta txikia ez izan, prefijo horiek eta hizkuntza asko influentzen du. Bueno, ikusiko dugu bideo hauek eta gero joango komentatzen. Hemen dago lehengoa. Kaixo, ongi etorri. Ni Sara naiz, zuen luotekako ezitzaile berrixa. Ezautzeko, zuen izenak esango zuen? Ni Ander naiz. Ni Maider. Ta zu? Malik. Ta zu nongoa za, Malik? Bergarakua. Bergarakua, baina nongoa? Bergarakua. Nongoa naizen galdetxerakoan kanpotar sentitzen naiz. Gutariko asko hemen bizi edo jaio gara, eta euskaldunak sentitzen gara. Zenbat aldiz galdetu dut zuen nongoa zaren? Pila bat. Nire bizitzan zehar, pila bat, bere. Azkenean euskalduna izatea eta beltza izatea, badirudi dela un poco konflikto, ez da? Jo, euskalduna eta afrikarra izatean azkenean bi nortasunen artean nabegatzen zara. Eta bi nortasunei, bi nortasunak ohoratu nahi dituzu, baina azkenean zaila egiten da. Eta ez dakizu nola joan, non babestu. Azkenean, hemen bizitzen bazara, arrazakeria biziko duzu, eta kriston diskriminazioa, euskalduna ez zarela pentsatuko dute, eta gero afrikara joatean edo afrikarrekin, eres muy blanca, tal? Azkenean, kriston krisi identitatea daukagu. Hori gertatzen da, ez, nire seme-alabe esaten da, hemen beltzak, eta Senegalera joaten gazenean tubab, txuri. Etxik ratu dozkue tubab, tubab. Orduan, sortzen da dilema batez, txiki-txikitatik, zela jasotzen nauten nire herrixan ez, hemen Euskal Herrixan, eta gero alaitan herrian ikusiko nautean, tanbe ez. Nire esperientziaz hemen, aurre iritze asko egiten diogu aurre, eta bizkat zaila da beti borrokan egotea edo con las alertas eman da, sabes? Orduan, bizkat beti kanpotarra sentitzen zara, naiz eta hemen jaio, hemen hasi, beti kanpotarra sentitzen zara.
Eta supergogorra da horrela betiz zuen norberaren identitateaz, identitatearekin borroka egotea. Bai, unrengo bidixuak pixkat harremana dauka guzti honekin be. Bai, esan? Aiba, euskeraz dakizu ala? Bai, euski. Zerak eta goi. Jo, ze ondo hitz egiten duzun euskaraz, ez? Ba, zuke bai. Baina ni hemengoa naiz. Ba, ni batxa. Gu euskeraz bizi gara, guri euskeraz egin. Lehenengo hitza beti... Erdaraz. Bai, ez. Lehenengo hitza beti erdaraz. Badirudi, beltza bazara eta Euskal Herrian jaio bazara edo bizi bazara, ez dakizula euskaraz. Ta naiz eta zure euskara hoberena ez izatea, ez bada, zergatik beti erdaraz. Bai, kuriosua da, ez da, guri gertau jau batez be igual herritik kanpo garenian, ez, umeen ekintza baten, ikusten dozu begiralia ume guztiekin euskeraz, eta batean gure seme alabei gazteleraz. Edo inkluso Bilbon beste behin senarra alabiakin zeuala, eta sorpresa, ez, baina ze ondo itxondo duzun berba, unik hasi dozu. Eta, gogorra, ez, alde batetik, igual bergaran herri txiki baten bizita, egisa esan, zona de konfort baten berio bizi gazela, baina hortik kanportatzen gazenean ez, ikustia ez dutzuela berdin antzematen, ez, bat gehiago bezala ikusten, ez. Nire ustez Euskal Herrian gertatzen dena da, euskaldun sentimendua, euskararen balioak eta euskalduna izatearen sentimendu guztiak txuritasunarekin lotzen ditugula, inkonstientemente edo txuritasunarekin lotzen ditugula. Eta hori superkaltegarria da. Azkenean, 21. mendean gaude, immigrazioa errealitate bat da, pertsona guztion errealitatea, bagaude euskaldun beltzak, zitzen dira hemen gaude, eta nik uste dut garrantzitsua dela gogoratzea euskarak ez duela jabea, eta guztiok euskararen historiaren parte izan algara, pertsona emigranteak euskaraz egin dezakegu, euskaraz egin nahi dugu, eta nire ustez euskaraz erabiltzea, euskaraz ikastea, hizkuntza horrekiko eta bertako kulturarekiko kriston maitasuna erakusten du, nire ustez. Bai, azkenean izan da, ez, biltzen gaituen, erobatzen gaituen tresna, ez. Bai, azkenean, ez dakit, euskara ez deko jaberik. Orduan, gai honetaz ni beti lagunekin hitz egiten dut. Eta azkenean, esan dudana, txuritasuna ez da euskaldunaren euskaldunaizataren sinonimoa. Eta begiratu adibidez, Nico Williams edo Iñaki Williamsekin. Euskaldinak dira, atletiken jolasten dute. Eta zergatik ez ditugu euskaldunak bezala jasotzen. Zergatik zer txarra egiten dutenean lehenengo insultoa beti, beltza, kanpotarra, zara euskaldun. Zergatik. Bai, galdera asko zarrazten ditu ez da. Galdera horrek erantzun gabe, beste galdera gehituko ditugu gabe. Kaixo txiki, ze noiztik zaintzen dozua? Jaio zenetik. Jo, zelako suertia. Nere seme alabak lehenengo urtetan 5 zaintzaile ezberdin deko zituzten. Nere alaba da. Ups. Atzaldeon. Ui, kaixo, atzaldeon. Ai, zelako politia. Nondik ekarri dozu prozesio de hau? Nera labia da. Ja, bai, baina nondik ekarri dozue? Kaixo, maitia. Ze moduz? Ondo. Familia eredu desberdinak daude. Hainba galera lekoz kanpo dago, ez dozu uste? Minututa erdixan, zenbat aurre iritzio bilduta, ez? Lehen esan dudan bezala, Euskal Herria herri arrazista da. Azkenean aurre iritziak arrazismoan oinarrituta daude,
eta gure gizartean aniztasunerako egin behar dugu lekua. Azkenean, horrelako gauzak ez ditugu lertzen, zaila da euskaldunentzat eta pertsonatzurientzat arrazistak direla onartzea. Eta uste dut onartzea da lehenengo pasua. Lehenengo pasua benetako aldaketa egiteko. Bai, azkenean gizartea plurala da, ez? Da familia eredu anitzak daude gaur egun, ez? Familia tradizional hortatik nahiko urruti gaude, baina oraindik ere harridura ero sorrarazten dago, ero kuriositatea, eta askotan kuriositate horri betetzeko ero, hainbat galdera deseroso sortzen dira, ez? Ja, baina ezke gu, azkenean, izaki bizidunak gara, kuriositatea dago, baina izan behar duguna da errespetua, eta horrelako galderak egiteko pixkat apuro gehiago, apuro gehiago. Bai, hori da, askotan igual ezagun baten partetik jasotzen duzun galderia eta... Ja, azkenan hemen Euskal Herrian, Euskal Herria heldu zapaldua izan da, azkenean euskaldun txuriok pentsatzen dute beraiek zapalduta daudelako eta historian zehar badakigu gertatu diren gauza guztiak. Azkenean uste dut empatia sentitzen dutela, baina ez eta empatia hori ona edo izan da pizkat errespetu gehiago eta gure arrazismoa onartu behar dugu. Azkenean, naiz eta euskaldunak naiz eta herri zapaldua izan, ere zapaldu dezakegu. Ere zapaldu dezate. Adibidez arrazismoarekin edo homofobiarekin. Bai. Bai, askotan igual kostatzen jau ulertzea, azkenean pertsona txuri bezala beste baten azalian jartzea, inoiz ez dugu arrasakeria biziko, pertsona txuri bezala, orduan, azkenengo bidiz zuazan hau, berkatu, ez, beste badaukagu, eta gero igual sartuko gaurretan, ez, euskortasun txuri horretan, kusiko dugu azkenengo bidioa. Gauza asko zan nahi dut. Aurreratu zapizkatxo bat. Maialen López, Jon Zabala, Mikel Garmendia, Dienaba Diaie, Dienaba Diaie. Zela? Dienaba. Bueno, nik Dienaba deitxuko zut, bale? Izen bakoitza historia badu, esanahi berezi bat, eta gure identitatearen parte da. Niri izena gaizki askatzen duzun bakoitzean, nirekiko indiferentzia erakusten duzu. Eta eskolan zer. Ezke, justo bideorek nire bizitza izan da. Bori jidetzen naz. Hemen Euskal Herrian ez da izen oso komuna. Eta, ume arrazalizatuak eskolan egoera arrazista asko bizi izan ditut. Pila bat, aztu ez ditudanak, eta nire bizitzan zehar afektatu didatenak. Azkenean, komentario arrazista asko jaso ditut nire bizitzan zehar, ikastolan, eskolan, ez dakit tximinoaren gauza itea edo Godzilla itzea, horrelako gauzak. Ez dakit, zuk irakasle dakizun ala ez, baina azkenean ez dakitea protokoloren bat dagoen ala ez, horren aurka, eta gainera kasu guztietan nire irakasleak ez duten ezer egin, naiz eta nirekin super onak eta super proanitza eta horrelako gauzak, baina gero ume batekin arrazistak badira beste umeok edo gurasoak ez dute ezer egiten, ez dakitea protokoloren bat dagoen ala ez, baina... Bullying protokolo badago, baina oso orokorra da, hor sartzen da bullying,
ez dakizela esan, alderdi desberdinak baria, baina ez dago ezer nik uste dutela espezifikoa beharko sana, ez. Azkenean askotan nolako irainak umien artean berdinen arteko harreman baten bezala ulertzen da, eta ume kontuak diela, la beste, baina azkenean hor nik uste dut kontuan akuia dugula, azkenean historikoki ez, komunitate beltzak ez, Afrikak, ero Amerikak inkluso jasa ben jasarpena ez, eta horredanak azkenean naiz eta umiak hemen jaio hemen hasi, hori hor dago eta hori jasatzen da bez, eta gero be inkluso eskoletan Afrikako ikuspegi ematen dan, inkluso erabiltzen dan materialetan, eta beti migrazioa pobreziarekin beste, beti dare aurreritzi asko hor indarrean darela, orduan ez da bi aur berdinkiden arteko asarre bat, ez. Hor beste umiak beste karga badauka, eta hor esku hartzea izan behar da beste mota batekoa dudagabe. Azkenean txikinei estereotipoak edo aurreritziak asko afektatzen diete. Beraien, eta superkaltegarriak dira beraien garapen psikologikorako. Azkenean, horrelako gauzak, lehen esan dudan bezala, horrelako gauzak eta komentariak ume txiki bat bezala, eta zuk gestionatu behar duzu, zuk jasartu behar dituzu, eta zuk gero, familia baldin badokazu, eta zuren familia, azkenean hor babesa aurkitzen duzu, eta ez arain bakarrik sentitzen, baina gero eskolan, eta suposatzen da eskola espazio seguru bat izan behar dela ume txikientzat, eta pertsona arrazializatuak bizitzen dugun esperientzia, ez da esperientzia segurua. Azkenean ikastola gure trauma asko erakartzen digute, erakartzen dizkigu, eta ume txikiak ere babestu behar ditugu. Azkenean badaude ume txikien inguruen babesa asko, eta ez da bakarrik sozialki, ere legeak badaude, baina azkenean hasten gara ume txikiak arrazializatuak ere bere lekuan merezi dutela, eta babesa ere merezi dugula. Eta lanketa ez, gogorra da gure seme-alabei kontzientzia hori zorraraztea ez, ero prestatzea bizik diren gizarte honetan estrategiak ero garatzeko ez, guk bideo hauek beraiekin batera sortu ditugu, eta asko itxen dugu beraiekin berbain, egoera ezberdinak azaldu, eta gogorra da, eta bazkenean ama bezala beste min batetik ero ez lantzen duzu hau dana, baina eske beharrezkoa da ez, gu bestean egon ginen Umealaiako zineforum baten ez, eta komentatzen eban ez, amatxurixok ez, ero aita, konstiente izan behar gara gure seme arrazalizatuak biziko da benaz, ez, gogorra da, baina ezin dugu pentsau gure zuritasunak txuritzen dituenik. Eta nahiz da herri txiki baten bizi, eta egisa da esperientzia positiboak bizi ditugula gure egunerokuan ez, eta erak herritar bat gehiago sentitzen dian, eta hori, baina hortik urtetzen dian momentuan, bestien begiradia desberdina da ez, eta horri aurrin bihotze lehenago laberandua, orduan gogorra izan arren, nik uste dute guraso txuri bezala baukula gorgo gure lana ez. Adibidez, Amerikan, edo estatu batuetan, ume arrazalizatuen amak, badago ezabiltzen da momentu bat, berain seme-alabeekin hitz egin behar dutela, en plan de, ume arrazalizatua zara, kontuz poliziarekin, kontuz jendearekin, eta nire ustez, esperientzia super gogorra izan behar da, azkenean zure seme-alaba nahi dutenean hil aldute. Gogorra da, baina egia da, bakarrik beltza izateagatik edo arrazalizatua izateagatik. Eta hori imaginatzen dut, zuk ama bezala, esperientzia super gogorra. Beti alerta puntu baten bezala garez, bestean zebilen horre antzerki bateko gidoiakin bueltaka, eta ez dakiz entzunean derrepente, que bonitaku, a ber, ekarri, gidoi hori, a ber, ze antzerkin biozuezuek. Eta ez ama, bera behauka horiko. Ez hemen ez dago arrasakeririk ama, haure portu bada, eta turista batzu gabiz maletakin bueltaka, eta bestetan, venga, baina hori, beti zare pixkatxo bat, hori,
aktibauta zela, eta fokoa jarrita, eta beldur horrekin, ez? Azkenean. Eta, bueno, bai guztoko jaten terminon eta zitz egitea, eta lehengo bai igual luzatzea, ez? Oinarte, lau bideo ezberdin ikusi ditugu, ez? Eta, bueno, igual zuetako baten barruko hotxak esango zen, baina hori arrasakeria da, hori, nik ez dut hain grabe ikusten, ez? Jati iruditzen hain besterako, bueno, zela auskortasun txuria, erderaz fragilidad blanca, askotan hitz egiten dozu zuek aktivista antirrazista, eta bueno, horren inguruan ikusten interesgarri xala berbaitxia be. Azkenean, auskotartzun txuria euskal ingurunean asko nabaritzen da, osea, pila nabaritzen da. Auskotartzun txuria azkenean, nire ustez da, honela definitzen dut, pertsona txuri batek, arrazista izan dezake, homofoba izan dezake, bueno, kasu honetan egingo dugu arrazista izan dezake, baina, eta gerozuk, berai, arrazista ditzen diozunean, agian, niri gertatu zait, negarazten direla, batez ere, nire, emakume batek, nire kasuan izan da emakume batetik, eta negara ezazten da, baina, zergatik zaude negarra izan, ez naz pertsona txarra, baina ezke arrazista zara, eta ez da zer gertatzen, bueno, gertatzen da, baina aldatu dezakezu, zure realitatea aldatu alduzu, zergatik zaude negarre, zergatik zaude, eta orduan da como que zu pertsona arrazalizatua zara erruduna, eta beraien malkoak edo beraien sentimendua arrazakira baino garrantzitsuago dela badirudi. Horrelako egoeretan, orduan, nik esan Euskal Herrian asko nabaritzen dela auskotar zontzuria. Batez ere, ingurune sozialistetan eta independentistetan. Zergatik, azke gertatzen dena da, beraien buruak justizia sozialaren defendatzaile gisa ikusten dutela. Eta hori egia da, baina ezke gero gure aurre iritziei aurre egiten diogunean, aurre egiten dietenean talkandia jasotzen dute. Ez dute guztoko, azkenean ez duten hartu nahi. Esan duan bezala, beraien burua justizia sozialaren defendatzaile gisa ikusten dute eta ezin dut ulertu, baina zini naiz super de izquierda, zini naiz super antifascista, baina ezki arrazista izan alzara ere. Eta arrazista zara ere. Orduan, jarrera arrazistak dituztela ez dute onartu nahi dezero zetitzen dira. Eta azkenean ez da gertatzen ezer norbaitek arrazista deitzen badiozu, eta deitzen badizu, ez da gertatzen ezer, zuk onartu behar duzulako eta aldatu behar duzulako. Azkenean, txarto sentitzen zara, bai, baina ezin diozu pertsona arrazalizatu dari errua bota, azkenean. Azkenean, guze posiziotik, txuri bezala esan genke goera bat errazistan ala ez, gukin ez dugunean biziko ez. Orduan, bueno, pertsona batek gure jarreraren batero seinalatzen bozku, dakitez, zemeako zan egokixena ez onartu, ero zan jo, gisa zan inoiz ez dut horretan pentsatu, ero, bueno, bai, igual buelta bat eman biajat, ero hausnarketa bat enbiotorren inguruan, ze behitu, ez dut inungo asmo txarri zintz, seguramente ez ez, hori argi dago, baina bai, askotan zuritzera, ero guretik ikustera, guri begertau zitzaigun sortutako bideoen bueltan, konturatu ginela, askotan gelditzen zala jendean feedback hori jasotzen ginoan azala, zenbat aldiz hartu duten hankia, berriro ere, gure protagonismo horretan, gaizkitzen dugun horretan, eta ez hainbeste bukaerako mezu horretan, gazte arrazilzatuak esaten deben horretan, eroren behar horietan, orduan, bueno, badaukagu hor zer egin eta zenbat bueltan eman, Azkenean, auskotartzun zuria, kriston oztopoa da benetako inklusio baterantz aurrera egiteko. Aldaketa nahi dugu, benetako aldaketa, eta auskotartzun zuria
kriston oztopoa. Osea, ez dute gauzak onartu nahi, eta adibidez, horrelako gauzak gertatzen dira, arlo guztietan, adibidez, feministen artean, feministanaz, eta feministen artean gertatzen da berdin, azkenan emakume arrazializatuak edo zapaldutako emakumeak emakume txuriei beraiek ere arrazistak izan daitekeela esatean, kriston biktimismo eta biktimismo asko eta azkenean askotarzun asko. Orduan, hori da, adibide bat. Bai. Bai. Eta, askotan igual esaten da, ez? Igual, jendeak esaten da, gizarte anitza da, eta, denbora, hori, urte batzu barru, erosuen seme alabak, baina, nik beti izaten dut, ez, denboriak, hola, besterik gabe pasatzen doian horretan, ezin dugu jarri esperantza guztiak horretan, ez? Hor lanketa bat egon da, eta aldaketak danian, ez, orduan, galdetzen dut zut, ez, arrasakeriakin amaitzeko, zer. Garrantzitsuena niretzat da, esan dudan bezala, benetako aldaketa sortu behar dugula. Ez da nahikoa ulertzarekin, ez da nahikoa empatia sentitzarekin, hazer egon behar gara. Askoz importanteagoa izan behar da guretzat eta pertsonatzurientzat, azkenean zuen errua da. Azkenean arrazarloko legeak edo lege garapena oso urria da, ez da nahikoa, eta gauza hauek salatzeko legearen babesa behar dugu. Osa, azkenean, injustizia asko landu gabe geratzen dira, eta gure ahotsak ez dira entzuten. Orduan, batez ere ez dira entzuten, gurira egiten gaituzten erabakietan. Orduan da, koflipant, ez da. Azkenean, arrazakiaren aurkako hezkuntza ere oso garrantzitsua da, datorren belaunaldiari aniztasuna, historia, benetako historia, ez liburutako historia, irakatsi behar diegu. Hori da, klabe, dela gauzarik importanteena, garrantzitsuena, hezkuntza antirrazista, hezkuntza kritikoa, eta inklusiboa lantzea eskoletan. Eta gero, amaitzeko, elkarrizketa guneak sortu behar ditugu, elkarrizketa guneak honek bezala, sortu behar ditugu. Gure ahotsak entzun behar dira eta gure anitza ospatu behar da. Gure anitzasuna ospatu behar da. Berdintasunaren aldeko borroka lehentasuna izan behar du, eta denok zer egina daukagu gai honetan, batez ere pertsonatzuriek, ez lehen esan dudan bezala, zuen errua delako, kazetarien kazetariek ardura ere badaukate gai honetan, komunikabideak, eta mundu guztia daukala gai honetan, arduratasun asko. Eta aldaketa beharrezkoa da, eta egin alda. Ez da nahikoa denbora zuk esan duzun bezala, ja pasara el tiempo, ez da nahikoa. Orain aktuatu behar dugu, orain egin behar dugu. Eta bueno. Eskerrik asko. Mila esker. Egia esan, pila bat mugitu gaituzue, xaxatu, nik uste hori dela helburua, ez? Benetan oso interesantea iruditu zait, asko ikasi deu, eta hartuko dizut esaldi bat, lapurtuko dizut esaldi bat, eta da euskarak ez du jaberik, benetan enmarkatu egingo dugu, ez? Bueno, jarraituko dugu testigantzekin, eta hori, arrazakeriaren ziztada hori egunerokoan nola sentitzen duten galdetuko diegu beste lagun batzui, ez? Bueno, orduan orain igoko zaizkigu
Amane Mei Otegi Perez, Ume Alaia elkarteko kidea, Ume Alaia adoptatutako haurren gurasoen elkartea da. Kaledor Kaiekotik Antonio Dual Gabarri etorri zaigu, ijitoen elkartea da, eta 30 urte dara matzate lanean estereotipoen kontra eta ijitofobiaren kontra. Mamadou Sar Diame, Danka elkartetik, Senegaldik Euskal Herrira etorri zan, Ondarruan ikasi du euskeraz eta Arraunean ere, eta goi mailako kirolaria da. Oiana Fernandez de Barrena, aizkolaria eta abeltzaina, seguru ezagutzen dezuela, pentatloian marka honak lortu ditu, telebistan ikusi dugu, Cabo Verden ditu sustraiak, eta Itziar Larrinaga, Euskal Eskola Publikoko irakaslea eta ume arrazializatuen ama. Orduan, beraien errealitatea kontatuko digute. Nahi dezuenean, juni gotzen, eskerrik asko. Eskerrik asko eta ongi etorri lehendabizi. Orduan, lehenengo igual eskatuko nizueke zuen aurkezpen txiki bat egitea, bai? Orduan, Mamadukin hasita, Mamadu, pixka bat kontatu zure historia, badakit ez dela laburrean kontatzeko, baina hori, nundik, noiz eta nola etorri zinen Euskal Herrira? Mamadou Sar naiz, Senegalgoa naiz. 2018 etorri nintzen Euskal Herrian, eta Ondarrun hasi nintzen bizitzen, eta gero joan nintzen Donostia bizitzea, eta oroan Oiartzunen bizi naiz. Oso ondo, eskerrik asko Mamadou. Oiana, nola aurkeztuko dezuzuk zure burua? Ez da harik eta erresa izaten, norberak bere burua aurkeztea. Galdera hori beti zait. Ni Oiana naiz, Heredian bizi naiz, Arabako herri txiki batekoa, jaio nintzen Gasteizen, euskalduna naiz, eta abeltzainaz aparte, turismo ikasi nun, hortaz lan egiten dut, eta hobi bezala aizkolaria naiz. Daramat pare bat urte kirol horretan, eta ez dakit, ze gehiago. Ikustu dut labur bilduz, eta... Aurkezpen ona da. Amane, zure kasuan? Ni Amane Mei Otegi Perez naiz, Lasartekoa, eta ni jaio nintzen Txinan, eta 5 hilabeten euskala adoptatu ninduten, da Euskal Herrira etorri nintzen. Horrez gain irakaslea naiz, momentu honetan, eta musika asko gustatzen zait. Ni Antonio Dual naiz, Kaledor Kaiekotik elkarrijitoatik nator, eta oraintxe bertan nago lanean eskolako hezitzaile bezala, ez? Lehenengo bi gauzak nahi ditut esan, lehenengoa eskerrik asko gonbidatzeagatik, eta bigarrena justo egun hau niretzat berezia da, eta zergatia da oso erresa. Justo gaur da Euskadiko hijito herriaren eguna. Orduan, ekitaldi hau gaur egitea justo, etortzen zait, komani geldedo, esaten dut bezala, eta hori, gutxi gehiago kontatu behar dizuet. Eta Itziar, zure kasuan? Ni Itziar naiz, Itziar Larrinaga, Abadiñon jaioa, Abadiñon bizi naiz, eta ni alde batetik irakaslea naiz, Eskola Publikoan, eta beste alde batetik bi seme ditut, nik senarra izan nuen Ganbiarra, orain dela, laster 5 urte etorriko dira hiltzela, eta, bi seme razializatu ditut. Orduan, alde batetik nik errespetu oso sartzen dut gai hau, alde batetik ni txuria naizelako, eta nik arrasakeria ez dudalako bizi, egunerokotasunean, baina momentu honetan bai sentitzen dut, alde batetik nire semeen ahots izan behar dudala, azkenean egunerokotasunean ikusten dudalako gizartea arrazista denean guk ere zer bizi dugun, ez? Eta gero irakasle naizen parte horretatik ikusten dut eragin aldu dela eta aldaketak nahi ditut, eta orduan nire inguruan eragin nahi dut, eta horregatik hori da nire eginkizuna momentu honetan. Hasiko gea Mamadurekin, zure historia, esan diguzu 2018an etorri zinela,
badakigu ez dala bat ere erresa izan egoera erregularra lortzeko prozesua. Kontatu iguzu pixkatze askotan ez, paperak lortu egoera erregular, zerbait entzuten dugu, baina benetan prozesua zer dan eta ze gogorra dan, ez dakit buruan kabitze ote zaigun pertsona zuriei eta egoera horiek ezagutzen ez ditugunei. Kontatu jazu pixkat nola izan den zure historia. Bale, lehenengo kontatuko zuet, Senegaletik honea iristea zehaztasunak daude. Ze lehenengo eta ben gu juten geha enbesadan bide legala lortzeak eta hori kriston oztopoak egoten diak. Eta hortik gero desiluzioa hartzen da bat, eta horrengatik jendea etortzen dira itxason. Eta gero honea iritsita etorkinen legiare kriston oztopoa dia gurezat. Ze iristen ga eta pausokak jartzen digute. Lehenengo enparnamentuak lortu behar duzu, eta gero 3 urte hon behar itxoiteko, eta 3 urte horiek langabe egongo zehatzea hemen paperik gabe ezin da lan egin. 3 urte eta ondoren lanako kontrato bat euki behar da, minimoan ikusten dute 6 hilabetea, urte bateko kontrato bat, eta kontrato horrekin paperak lortzen dizu, eta hortik azten da lanea. Eta hortik izaten da regulara izaten zea. Bai, immigrazio legeak errex ez dula ezer jartzen, ez dena dala oztopo bat bestearen atzetikan, ez? Bai. Zure kasuan, ondarruan lortu zenun harrera herri bat, bilatu zenun harrera herri bat ondarruan? Bai, niretzako ondaru da herri oso espeziala. Ni noizta Txinan bete ondaru presente izango da, ze honea iritzeko ondaruko jendia kriston laguntza eman diate Euskal Herria irizteko. Eta Euskal Herrian iritsita paperak lortzeko 8 hilabete eta gero lagundu izan diaten zeitun 8 hilabete eta gero paperak lortzeko. Orduan bai, ondarun hasi nintzen dana, nire Euskal Herriko historia ondarun hasi zen. Eta ondarun oso herri euskalduna da. Eta niretzako euskara hain azkar ikasi, nik uste eskera bat ematen, ondaruri ematen da, ze jendia oso kriston poza hartzen dute, euskara ikusten badute etorkinen euskara hitz egiten. Eta hor nabaitu nun lehenengo egunak, eta ezan nun euskara ikasiko dut, eskera bat emateko pertsona behi. Zu ere bazera euskararen jabea orduan, ez? Noski. Nola. Euskararen jabea zu ere bazeala, ez? Eta euskeraz jakiteak nola lagundu dizu ondarrutar eta euskal herritar izaten? Aukera pila bat. Euskaraz jakitea da niretzako aukera asko lortu dut. Hasieran ondarun ez nekin ondo euskaraz ulertzen duen, baina nire neska laguna ezagutu nun, eta kriston euskalduna da, euskaldun peto. Hasieran nik gaztereraz hitz egiten nuen behekin, eta beak beti euskaraz hitz egiten zian. Eta esatean, si no entiendes, pregunta. Eta esatu noi da, ja, ikasin berra bai edo bai, eta bai, azkar ikasten badut eskerak berekin egon du nizelako, eta bai. Gero galdetuko izu zerbait gehiago, baina Oianarekin jarraituko dugu. Oiana, bueno, zuk Euskal Herritarraztea. Bai. Zenbatetan galdetu dizute zuri, nungua zean? Lehen bideo horietan identifikatua sentitu zea? Bai. Azkenean da nire egunerokotasun gauza, puntual bat, ez? Azkenean ni abeltzaina izan da, abeltzaina eta nekazari izan da, astero juten naiz azokaz berdinetara, Arrasaten, Oñatin, eta, oain ja ezaguna naiz, demapia eta aramate ara juten, baina oso mitikoa, ez? Batez ere, zarrak o jubilatuak, jende gaztia normalian ez. Baina galdetu, etorri eta egunon esan, egunon da hitz normal bat, ez? Jende gehienak ikasten du, naiz eta euskara ez jakin, eta ja euskara esasten naiz egiten, eta ostras, harrituta bezala. Hasieran txarrera hartzen nuen, porque beti justifikatu barret euskara egitela edo ez.
Baina bain ja, ez dut txarre hartzen, ze azkenian da, como jo, jana, beti onbartzea mala hostiakin olako kasutan, oain ja parre ziten, parre itet be aurpegian, eta hasten naiz euskaz hitz egiten igual aie baino beto. Orduan da, como, bueno, pues un toma, dale, no? Ez? Eta azkenian, bai, hori da, egunekotasun gauza, bai, normal bat. Zu herri kirolen munduan zabiltza azken urteotan, eta, bueno, lehen Borik esan du, ez? Euskalduntasuna zuritasunakin lotzen dala askotan, horregatik harridura hori, eta herri kirolen mundua kanpotik estereotipo guztiekin, baina irudikatzen dugu euskaldun mundu itxi bat, ez? Da, batean hor, zu bezalako neska gazte bat aizkoran, hor pentsatzen dut krakateko handiak eragin dituzula. Harrituko zateo, porque ni momentuz ez dut, ez dakit nabaritu, ez dakit nola esan, ez nabaritu baztertasun hori ez. Normalian oso onera izan da dana, bai gertatu zaidala, Euskal Herritik kanpo exhibizio bat eukinula Sorian, eta jo nintzen beste aizkolari batekin, beste mutil batekin. Eta hasieran pentsatzen zuten zala, nintzala beste aizkolari horren neska. Eta ja, uniformea jarri, egurren gainean jarri, eta moztu, jendia harrituta zeon. Baina hemen Euskal Herrian azkenean, telebistan atean naiz, aia pixkat ezagutzei jate, orduan ez dut eukiolako egoera txarrik. Bai begira daudela, bai somatzen dezula, jendia komentatzen dula, jo, neska hau, eta baina geho, plazan, egia da, ni ateatzen naizela eta enaiz txikitzen. Da, como, arrotasun horrekin ez, beltza naiz eta euskalduna naiz, eta aldet euskalduna, aizkolaria izan, naiz eta txuria izan, ez? Orduan, ni hartzet, arrotasun puntu horrekin. Baina bai, gertatzen zaidala olako komentarioak somatzitut, baina saiatzen naiz baztertzen eta ez afektatzen. Baina noski, egia da, gero presiori dakatela ez, beltza izan dago, bai, hori, demostratu behar duela Euskal Herriko figura feminista horren ez, ezakit nola esan, demostratu behar duela, nahiz eta beltza izan, hemengo neskak txuri hoien zeak, ez dakit nola azaldu. Da, como, bai, hori da, bai. Bai, emakumea, herrikirolaria eta beltza. Orduan, 3 aldiz demostratu behar dezu ona zehala, ez? Hori da, bai. Eta gaina, euskaraz ondo hitz egiten dezula. Hori da. Bai. Amane, zure kasuan, berdina, ez? Umea zinala, orain ere, seguro, askotan lekuzkanpoko galdera horiek entzun behar izan dituzu? Egia esan, nire ustez inguruak asko egiten du, ez? Nire kasuan, ni Lasarten, bostia beten euskala Lasarten biziten hasi nintzen, auzo txiki batian, orduan nire inguruan oso naturalizatuta zeon, orduan ni sentitzen nintzen beste bat gehiago, ez? Zen ere inguruak jabazekin nire egoera, orduan etzizkiaten galdera desegoki asko egiten. Egia da, behin ja nire konfortzonatik atera nintzen momentuan, izan zala unibertsitatea junitzanean, hor bai notatzen ditula egitezizkiatela komentario gehiago, ez? Adibidez, nongoa zara, ez? Ni Lasartekoa. Da, ez, baina nongoa zara benetan. Nola benetan? Osea, ni esaten, jogia esaten ari naiz, osea, ni Lasartekoa naiz, ez? Eta horre sentitzen zea, pixkat, zure nortasuna zalantzan jartzen dutela, ez? Gero beste komentario bat izan daiteke ere, ze ondo hitz egiten duzun euskeraz, ez? Komentatu dana. Eta ni ez, genera maizkuntza da. Eta, ez, baina zorionak, eze meritoa daukazun, eta ni, baina, ez, sentsazioa beraik igual, ondo sentitzen diala ez, niri zoriontzen, eta nik ez zorion, ez jazu zorion du behar, nik ez dut meritorik edo hori bete ez. Eta gero beste askotan ere adoptatu izateagatik, hemen hobeto bizizea. Ez? Nire gurasoak salbatzaileak izango balira bezala, ez? Guraso adoptatu ziaten gurasoak, eta pixkat pena begira da horrekin, ez? Hemen hobeto zaudean, hemen hobeto. Eta gero askotan igual ere, nola txinatarra naizen, igual txinatarrez hitzak igual kaletik noa, eta errepente, ez dakit, txinatarrez edo hitzak, ez?
Eta nik, kasualidadea nik ez dakit txinatar, ez? Eta orduan beraiek, baina nola ez dakizula hitzau da, nik ez dakit hitzau, ez? Eta orduan, holako komentario desegokiak pixkatu izango zian. Bueno, pentsatzen dut Kaledor Kailikoko Antoniok ere, ez? Sufrituko zituela bere azalean, ez? Hijitu bat euskalduna, eta egia da, hijitofobia oso barneratuta dagoela gure gizartean, eta hor ere badaukagula zer erantzi. Zorritzarrez bai, hori da, egunerokoa. Eta gainera ni nabaritu duet benetan, hori, hezkuntza sisteman, ez? Txikitatik, hori, komentarioak hijitoan ezelako, irakaslekin ere bai, hori, komentarioak, ez? Adibidez, esango dizuet. Ni klasean negoen, nire irakaslearekin, eta ja hijitoa naizelako, esaten ziaten, palabras textuales, como vas a ser gitano, no vas a llegar a nada. Eta orduan ja, komentario horiek zerbait eragiten dizu buruan, logikamente, zu hor aur batzea, ez dakit, institutuan nengoen, 13 urtekin, eta komentario horiek egitea, eta gainera, irakasle bat, egiten du ere bai efekto Pigmalion pixka bat, esaten dizue ezer izango, ezer izango, eta orduan zer gertatzen zaizu buruan. Esaten duzu, ni ez naiz ezer izango. Ni, zorte hona izan dut, eta, bueno, ez dit eragin, eta ez dit ezer eragin, ez da mindu. Behintzat, por lo menos, horregatik daukat zorte hona, ez? Baina, bai, ni orain eskolako hezitzailea naiz, ez? Eta anekdota bezala, orain nago ikastola horretan, eta justamente praktiketan nengoela, lehenengo egunean, irakasle hori zegoen, ez? Eta badakizu zer ikusi nuen? Irakasle bera, ikasle hijito bati esaten, no vayas a llegar a nada por ser gitano. Hori, igual, ez dakit, 7 urte eta gero. Eta oraindikan, orduan, egoera berdina da, ez da asko aldatu. Eta horregatik ere bai pena ematen dit, ez? Eta, hori, hijitoa zarelako, ez dute zuta sinisten. Eta orduan, baztertzen dizu. Enbede, ez dakit, matematikan laguntza eskaini edo horrelako zerbait egitea, egiten dute kontrakoa, ez? Baztertzen dizu. Irakasle horrek ez du ezer ikasi. Hori da. Bueno, eta azkena Itziar Larrinaga, komentatu diguzu bi nerabe arrazializatuen ama zarela, zer nolako pixua dauka arrazakeriak zuen eguneroko bizitzan? Bueno, nik nire kasuan esango neuke, askotan igual arrazakeriaz hitz egiten dugunean, ez dakit zenbaterainoko dakigun arrazakeriaz, ez? Askotan ikustot mugatzen garela, ia ber nire umeak irainak jaso dituen, edo hitz itxusia jaso dituen, ez? Baina nik esango nuke arrazakeri hori baino askoz gehiago dala. Orduan, horretara mugatzen bagara, eta gu herri txiki batean bizi izan da, esango nuke ez? Azkenean, alde batetik ni zuria izateak nik uste otorrek konforta ematen digula, eta ume horiek herri txiki batean bizi izan da babestuta daude, eta oraindik ez dira anonimo diren herritik kanpo atera, 16 urte dituzte eta orduan konforte egoeran gaude. Baina arrazakeria hori baino gehiago izan da, nik esango nuke nire semek eta batez ere nagusiak egiturasko arrazakeria dagoen sistema honetan, borbor, babarrunak borbor irakiten egoten diran bezala, nik uste dut hori bere bizitza osoan, bere barnean badagoela zerbait, eta iaz hasi zen ateratzen. Eta ni 16 urte eta gero ohartu nintzen, ni ama bezala. Orduan, ume razializatu edo ume beltz baten ama konturatzen da, baina igual beste gainontzeko guztiak ez. Eta jarriko dut anekdota. Eta anekdota da, nik DBH-ko 4. mailan zegoen bera, eta orduan ja bazen momentua aukeraketa egin behar zuela, DBH eta gero zer. Eta nik ikusten nuen umea, gero eta atzerago, eta ikasketetan gero eta baina usten hasita, ez da nik esaten,
Ez? Gainera nik momentu bat esaten, bai, 4 hilabete geratzen dira, azkeneko txampa, azkeneko esfortzu egin behar dugu. Eta bera, gerota pausuak atzerago, ez? Da nik, zer pasatzen ete da. Eta nik ja, orientatzailea bai esaten hasita, baina egin beharko dugu zerrenda, ez? Zer nahi dugun, eta berak ez zuen izta inondik inora zer egiterik nahi. Eta lako baten heldu zen eguna, eta berak, ni gainera esaten nion, berak gainera kirolaria, eta futbolean beti, bizi osoan, da ni, igual kirol irakasle edota. Bere galdera izan zen, ama, zuk ezagutzen duzu irakasle beltzik? Eta nik, ez. Eta esaten nion, izan gaitezen gu erreferente atzeti datozen entzat, ez? Orduan, hori batetik, baina bestalde batetik, zergaitik berak, gero nere buruari hainbat hausnarketa egiten, ez? Zergaitik berak ez du aukerarik ikusten bere burua irakasle bezala, sistemak ez diolako eskaini. Ez? Berak zer referente jaso du, berak ez du jaso erreferenterik. Zergaitik, eskuntza, ez daki lusatu naiteken, eskuntza sistema, esango nuke, eskuntza sistema eurozentrista utza dela, horrek esan nahi du, gure kurrikulumean jasotzen duguna dela, mendebaldean zentratuta dagoela, beraz gu jasotzen dugu literatura, historia, zientzia, mendebaldean zentratuta. Orduan, beste kultura bateko erreferenteak non daude? Beste kultura batzuek ez daukate ekarpenik gure kurrikulunean? Orduan, zer gertatzen da? Gurea da balizkoa, gurea da hor hizkuntza sisteman daukaguna, orduan gainontzeko kulturak erreferenterik ez dagoenean, non gelditzen dira beste kulturak etxean? Ez? Hori nik uste dut gainera, eta ingo du konparaketa, sasoi baten euskerarekin gertatzen zen, kalean ezin zen euskerara bili, eta euskera mugatzen zen familietara eta etxeko hizkuntzara. Hemen nik usango nuke gertatzen dela berdina. Gainentzeko kultura guk asko, eskoletan askotan saltzen du aniztasuna, baina nik uste dut gainontzeko kultura guztiak gelditzen dira familiara mugatuak. Eta orduan, zer gertatzen da ume horrekin, nere kulturak, zuk ikusten duzu, zure kulturak ez daukala lekurik gizartean, ez da eskolan. Orduan, zer gertatzen da, batzuetan gertatzen dara da, baztertu egiten dut nirea, eta egokitu ona den horretara, euskararekin gertatzen zen, batzuetan, familia batzuetan bai borrokatu zen eta gorde zen euskara, baina beste batzuetan, igual gurea, eta erderako joera hori, da familia askotan gainera euskara galtzen hasi. Nik uste hemen gertatzen dara berdina. Eta horre dakarrena da, gero, gure umeengan nortasun arazoak, nire kulturak nik ez dute referenterik inoen aurkitzen. Orden, ni zer izan naiteke. Hemen dauden lanbide guztiak zurientzat dira. Ni zer izan naiteke, normalean gainera, nire kulturari zer dagokio. Ze lanbide dagokio nireri. Emakumea bada zaintzara mugatuak eta gizonezkoa denean gizartean dauden lan eskazenetara. Ordan, ni hori konturatu nintzen ere semearekin. Ni zer izan naiteke ama, hori batetik. Eta gero ni konturatzen nintzen, berak ez zuela nahi herritik atera. Gu Abadiñon bizi gara eta gertu berak zeukan erdi mailako kiroletako gradua bai Durangon, 3 kilometrora. Berak bere aukera zan bakarra, nik hori jarriko dutanik. Eta ez basaituzte hartzen, nik hori bakarrik. Eta ez nuen ulertzen. Eta gero konturatu nintzen, gehiago ez jartzearen arrazoia bazela, berak gehiago jarri eskero eta Durangon ez basutena onartzen eta beste herri batera joan behar izango balitz, beste herri horretan anonimo izango litzateke. Eta anonimotasun horretan, bera etzegoen prest arrazakeriari aurre egiteko, ze berak etzeukan, nik uste berak txiki sentitzen zela, autoestima txikiarekin, nola egin aurre anonimo bihurtzen zen momentutik. Orduan, horrekin, esan nahi dut askotan, eskoletan, nik uste dut egiten duguna da, horregatik esan dut, hezkuntza sistemak aldaketa eman behar duela, baina horretarako gu irakasleok formatu egin behar gara, ze askotan pentsatzen dugu badakigula eta askotan arrazakiraren kontra egitea pentsatzen dugu dela antzematea, ia ber hitz desegokiak erabili dituzten, eta nik uste dut hitz desegokiak baina askoz gehiago dela,
eta behin gu formatuta eta hoie guztiak antzemateko kurrikulunean materiala ze material erabiltzen dugu esku artean, ze materaineko danistasuna, beste kultura batzuk ze materainoko agertzen dira gure kurrikulunean. Orduan, nik uste dut lan handia dagoela. Bueno, orain, bakoitzaren aurkezpeneko bideotxo batzuk ditugu, ikusiko ditugu. Erraz unkitzen naiz, baina egia da ez garela konturatzen jende batek zelako bidaia gogorra egiten duen hona heldu arte. Eta gero hemen, gure elkartasunera utzi beharrean batzutan nahiko miserablea gara, eta holan erruki merkearekin tratatzen ditugu, eta gero ateratzen dira diskurso batzuk esaten lana lapurtzera etortzen direla, eta ez dakiz zer, eta kriston amorrua ematen ditez, munduko herri guztiek emigratu dute. Ez dakit, abentura bila, bizitza hobe baten bila. Euskaldunok bai. Euskaldunok ere bai. Nik uste dut, ali izan duten herri guztiek emigratu dutela munduan. Gehienak, bizitza hobe baten bila, abentura bila berdin da, ez? Orduan, zuritasun supremacista hori, ez? Zelan zer ez esaten dugun, jende datorrela guri lana lapurtzera. Lana ez da lapurtzen, lana eman egiten dizute. Eta gainera lapurtuko balute, lan honak lapurtuko lituzkete. Eta ez askotan esplotatzen diren bezala esplotatzea onartu ez, orduan. Bueno, hau, honintzak egindako gogoeta bat, askotan sufritu dezuzuk zure azalean sensazio hori, ez? Zerbait lapurtzera etorrizean sensazio hori besteen begiradetan? Bueno, ez dakit nik askotan azkenen ignoratu bezala egiten dute, zenik arrotza naiz. Iten nuen tailer baten lana, eta nintzen ofizial primero bezala, eta segun beste bat ofizial segundo, baina txuria zen. Eta beti zaitzen nintzen beak zuzentzeko zerbait erakusteko ezian kaso egiten. Eta hoi nik uste da kanpotara naiz, edo kanpotik ikasitako ofizioa etorritako naiz, eta hori. Eta bai, ezke hoi beti egoten da, eta azkenin dakagu begiak lurran jartzeko bezala malauziak beti egoten da, eta bizi poza. Behin, senegaldar batek kontatu zian nahi, emakume senegaldar batek, Senegalen ere badirela migratzaileak, eta normalean bertakoek sekulako harrera ona egiten dietela. Ze pentsatze dute, etxetik urrun daude, laguntza eta goxotasuna ematen diete, eta Senegalen harrera herri bat dala benetan Senegal, eta hori dala ohikoena, ez? Orduan beak esatezian, bea Bartzelonan bizi da, eta etorri zanean Europara, lehenengo sentitu zuela zertzan arrazismoa bere azalean, eta harrituta gelditu zala, ez? Zergatikan ez digute harrera egiten guk Senegalen kanpokoei egiten diegun modu berean. Bai, hori da beti Senegaletik honea etortzen digunean beti lehenengo galdera, ez? Ze Senegalek da el país de la teranga, teranga da eskubide, herrialde eskubide handio dakana. Osa, eskubide, esku zabala, esku zabaltasun hori Senegalen jendea ikusten bai dizute kanpotarrak zean, naiz eta Gineakoak edo baina gehienak da txuriak ez, kirezon esku zabaltasuna hartzen dizute, etxeak ere eskaintzen dizute gela bat edo eta hori, eta honea iritsita nabaizen da jendea oso hotza direla gurekin. Eta hoi kirezon pena ematen du, baina gero eta oitu eta joten gara. Guk Euskal Herriak nahi du harrera herria izan, badauka zer ikasi igual Senegaldik, ez da? Nola? Badaukagula zer ikasi Senegaldarren aldetik harrera herria benetakoa izateko? Pizkat errekiagoa, ez. Jendeak konfiantzakin, Euskaldunak nik uste konfiantzak hartu arte hortza izaten dira. Eta nik uste hoi nik uste ikasin behar duten da, ez. Jendeak konfiantzakin hartu. Eta hori. Ez dakit beste bideoren bat badaukagun? Claro, el correo natean nintzen,
Eta errebende, karo, neska beltz bat, ez? Arabarra, euskalduna, herrikirolak, hostia, la gente loca. ¿Cómo puede ser esto? Ordu niatzea tendela. La arena batera, combo. Ta jendia esan zu, pero esto ¿cómo puede ser? Pues siendo, chico, siendo. Ta yatzea atende la cadena SER, de Televisión Española, Got Talent. Got Talent! Osea, juten naiz, hemen Got Talentea, eta Euskal Herriko eskolari guztiak egute, a ber. Osea, Iker Vicente izango, a ber. Ze talentu da. Osea, egur bat moztia, a ber. Oida? Oso ondo kontatzen duzu, Greg? Humori pixkat jarri behar bat zaio, ez? Azkenean, pues esan dudan bezala, justo, bueno, etorri zian kasetari batek argazki batzuk ateatzea, eta pixkat hori entrevista bat bezala, artikulu baten sartzek, bueno, periodikoan. Eta deitzen diate, joian, esan diate, oso elkarrizketa politia, nosek, eta jarriko izugu portadan. Jo, bale, pues bueno, pues portadan. Eta, bueno, teazean ja egunkari guztiak, igande baten da, eske, astelenian ja, zan Instagramen sartu, ez dakitzen bueno, solicitude, eta, bueno, geho, pues eso, mezuak eta, bueno, dituziaten kadena serretik, Got Talentetik, eta behar, nik Got Talenten zein bardet. Eske zein bardet. Osea, egur bat moztu. Osea, eske, hemengo gaizkolari batek, ze esango du? Hoi talentua, bueno, a ber, talentua dakagu, ez? Egurren gainen jarri eta moztu, bale, talentua da. Meritoak hau, bale, bai. Baina eske, hoi, zeatikan, osea, eta azkenian, geho, pentsatzen esan, eske, hoi da, beltza naizelako, euskalduna, ez? Eta azkenian, pues, txarrera hartu nun, porque izan zan, oain arte hemen egon naiz, eta ez ziazute kaso egin, eta oain, elkorreno ateatzeatik, derrepente nahi zute, telebista guztitan, irrati guztitan egotia. Pues ez, esan nien ez, noski. Eta azkenian, hori, hori izan zen, ere momentu, hola, impactante bezala, ez? Esan nu, zein bar da, ez? Eske da, como, pena mantzean, porque azkenian esaten, holako egoerak bizitzea, lotxagarria da. Piskat begirada exotiko hori da, bai, esan zen, como, ez dakit, geho amak esan zean, joian, atxarrera ez hartu, hola jendia sautzen dizu, baina eskeni, aizkolaria naiz ez jendia sautzeko, baizik eta kirolori gustatzen dialako, eta benetan, eske maite detelako, egurren gainean egon, eta moztea. Osea, ez, telebistan ateatzatik, osea, ez da horregatik. Orduan, txarre hartu nuen, horregatik, Euskal Herrin bai ditu ziatela, Gaztea irratitik, ez, Euskadi irratitik, eta hori noski baietz, esaniela, hori baietz, ez, eta elkarrezketak intziaten, geho Araban aizkolari bakarra naiz, orduan, bueno, normala da, pixkate elkarrezketa bezala itia, nola sentitzen zean, aizkolari bakarra izan da, eta holako gauzak bai, baina ja, Espainia mailan zan como morbo pixkat bilatzen aiziala. Orduan txarra hartu nuen, eta bueno, dana iri ez, noski. Oso ondo, kudeatu zenun. Bai. Bai, ez dakit beste bideorik badukagun? Sucia. Saltaballas. Mancha. Zergatik zara beltza. Euskalduna. Moro. Adoptada. Ez zait zure kolorea gustatzen. Lapurra. Vuelve a tu país. Beltzita. Motarra. Gaur egun oraindik ere, askok ez dute ezaguna adopzioa hitza. Beraz, horren aurrean, ezjakintasuna, gutxiespena edota diskriminazioa adierazten dute. San Juanekoa. Eta galdetu beharra dut. Baina zure gurasoa? San Juanekoak. Suposatzen dut eta izala galdetzen ea zein da nire jatorria. Hori da. Bai. Txinakoa. Baina 10 hilabetetik hemen nago. Jo, oso ondo hitzaten du euskeraz? Txinatar ezateko? Bai, baita ere txikitatik hemen baldin badago. Ja, baina txinatarra, Ostras. Zer meritua, Egoera askotan, arraztakaria horrek ez du intentzio negatiborik izaten, baina beti deserosotasuna justifikatzeko beharra nekea dakar. Zein beharra dugu hori pairatzeko. Naiz eta nahi ez izan, egoera horiek dira gurekin eramaten ditugun etiketak. Atzerrekota da, ez da. Pertsona oro bizitzan zehar identitatea eraikitzen goaz. Nerabezaroa izaten da identitatearen eraketan momentu garrantzitsuenetariko bat.
baina arraz ezberdina duen gazte adoptatu batek nola eraikitzen du bere identitatea egunerokotasunean? Bueno, Amane, esana dago ez, baina zenbat etiketa, zenbat pixu gainean ume adoptatuek daukatena? Bai, laburtu du azkenean lehen aurrez esan detena bideoak, ez? Eta gero nire ustez ere adopzioa ez da kontemplatzen, ez? Zu kaletik ez ezagun batek topatzen zaitunean, ez dute pentsatzen adoptatua zehala, pentsatzen dute zure gurasoak, nire kasuan, txinatarrak izango diala, eta ez? Eta orduan, iruditzen zait, arraza bakoitzarekin dagoela iruditeri bat eraikita, ezta? Txinatarren kasuan, pentsatuko dute etorri diala Txinatik, daukatela bazar bat, eta, ez? Pixkat horrela. Orduan, ere esan nahiko nuke ere, arraza bakoitza ere ez dala berdina, hau da, ez da berdina txinatarra izatea, ez da berdina beltza izatea, ez da berdina egitua izatea. Osea, azkenean, konotazio desberdina daukala. Eta bai, nire ustez tabua dago gaiaren inguruan, adopzioaren inguruan, askotan hartzen gaituztelako, ez dakit, historia kontatzen dezunean, jende asko, ez, emozionatu edo bai, sensible jartzen da, ez? Eta batzutan galderak egiteko beldurra ere sentitu izan dut, jendeak pentsatzen dulako mindu egingo zaitula, edo, ez? Eta hori, adopzioa ere pixkat ikusten dela, salvazioa izango balitz bezala. Eta niri pasatu izan zaidana da, identitatea eraikitzen horrei begira, esan deten bezala, nei tokatu zitzaidan, 18 urten euskanean, arrazakeria jasatea batez ere. Orduan, hor hasten zea galdera pila bat egiten, ez? Zergatik kuestionatzen diate neri, eta zergatik berari ez diote kuestionatzen, ez? Eta neri beti kuestionatu, eta nungoa, baina benetan, eta orduan zu hasten zea jo nere jatorria, ezak zer, orduan, igual landuta edo landu gabe, edo hor landu nahi ezen itun gauza batzuk, jendea komentarioak egiten dizkizunean, sentitzen zea, galdera horiek erantzuteko beharrarekin, bai zure barruarekin eta bai kanpokoekin. Mamu guztiak pizte zaizkizula, ez? Besteen galderetatik. Eskola komentatu duzu, adibidez lehen Itziarrek esan du, ez? Eskoletan zenbat landa hon egiteko. Aurra adoptatuen kasuan, gaia nola tratatzen da? Bueno, eskola guztiak ez dira berdina, baina nola sentitu zehazu hezkuntza sisteman? Nire esperientziatik, nik esango nuke, bai gai desberdinekin, arrazakeriarekin dela, edo dela feminismoarekin, edo egiten diala egun eta asteak, ez? Aste kulturala, edo arrazakeriaren aurkako eguna, edo ez, ospatzen diala. Egia da horrek balio positiboa daukala, ikusgarretasunan baten dio gaiari, baina nire ustez, eta nire eskolan nire ustez funtzionatu duna, ez dakit beraiek egin duten, baina, bueno, nire inguruak eta eramandun joera izan da, era natural batean eramatea. Azkenean, era natural batean eraman da, lortzen duzu, azkenean ni bai, amane naiz, adoptatua naiz, baina ez naiz adoptatua bakarrik. Adoptatua izateaz gain, beste gauza gehiago naiz, ez? Orduan, inklusio oso hori lortzera bidean, nire ustez, naturaltasun hori oso garrantzitsua da. Azkenean, nik naturaltzat hartzen baldin badet, nire familia besteekiko igual desberdina dela, esango nuke familia bakoitzak ere badaukala berezitasuna, ez? Eta nirea da berezitasun horietako beste bat. Nik naturalizatuta baldin badaukat, inguruak ere naturalizatuta eramango lukela uste dut, baina hala ere iruditzen zait gaia ere zuzenean landu behar dan zerbait dela. Ez hainbeste egun eta zea konkretuekin, baina bai igual, zuk esan dezun bezala, kurrikulumean ere lekua izan beharko luken gai bat izan beharko litzateke, baina bai iruditzen zait transbertsala izan behar dula. Hau da, egunerokotasunean sortzen dian egoera desberdinei erantzunez, eta egunerokoan landu behar dan gai bat dala. Ez bakarrik, gaur, laugarren gaia, arrazakeria, edo kulturartekotasuna. Ez, izan behar du, egunerokoan landu behar dan zerbait. Orduan, nahi nire esperientziatik erasoen aurrean, ez, edo komentario desegoki horien aurrean, planteatzen hasi naizena da, pertsona horrek askotan igual egiten du, edo mintzeko, edo ez mintzeko, ez? Baina gero horrek nire barruan ze generatzen du, ze sortzen du nire barruan. Orduan, ni bai saiatu naizela hor, lanketa bat egiten, nik nire barruan, ez? Eta erantzunak ematen ditut orain, minetik beharrean, beste puntu batetik, ez?
Eta pixka bat, berai ere ikustarazten, jo, zuk ezakizu momentu honetan, ze nola nagon, baina konturatu zaitez, igual, pertsona horri, segunetan nola dagon, mina egiten diozula. Ez? Eta orduan, irakaskuntzan iruditzen zait askok helduak dauzkagula muga pila bat. Eta umei errealitatea adierazita, eske oso errex moldatzen dirala horretara. Orduan, gu eredu izan da, helduok eredu izan da, iruditzen zait lanketa egin barra daukagula. Ez gula ezertarako balio esatea, umei errespetatu guztion artean, ez? Zuk ez badezu lanketa egin benetan, jo, niretzako zer da errespetua, ez? Nire jarrerak errespetuzkoak dira, ez? Orduan, umei eskatzen dugu bezala, guk ere egin dezagun hausnarketa horren inguruan. Eta adibide zehatz bat kontatzeagatik, niri askotan, igual irakasle bezala, ez? Ordezkoa naiz eta guten naiz eskola ezberdinetara, eta beti da kuriosia dugu. Eta jo, eta euskeraz, eta ez, eta badakit kuriosidadez esaten dutela, eta jo, bueno, nahi bat zuten momentu da danean, kontatuko dizuen dere historia. Eta, kontatzen dien dere historia lasai asko, eta gero hori ez da hor gelditzen, gero hasten da bezat, nire lehengusina ere, ez dakiz zer, eta jo, gero hor lantzen dut familia ereduen gaia, ez, eta batzuk, jo, nire gurasoak bananduta daude, nire, ez, pixka bat, hortik, orduan naturalizatze horretan, iruditzen zait, egunerokoan badaukagula zer egina kurrikulumean sartzeaz gain. Leno Borik esan du, ez? Nekea dala, denbora guztin esplikazioak, ez? Esan dezunean, zenbat aldiz azalduko zenun zure historia, eta batzutan, ez? Nekea ere pentsatzet nahikoa da, ez? Nekea, baina gero ere, jo, ikustea jendearentzako ere, nik ez ditut erreferenteak euki, ezta? Eta erreferenteak nire ustez oso garrantzitsuak dira. Eta jo, ikustea beraiek ere, ni irakaslea naiz, eta hemen nago zuen aurren nagoen bezala, baina nire pertsona bat naiz, nik ere bizitza badaukat, eta hori erakustea, edo eredu izatea beraientzat, orduan horrek jarraitze zaitu, ez? Esplikazioak ematea, baina zentzu horretan, ez? Eredu izanez, eta pixka bat hortik. Orduan ikuspegi aldatzen baldin badegu, eta nekeza da, eta batzutan igual esatezu, jo, gaur igual erantzuten dut minetik, ez nagolako egunero berdin, baina, nire uste saiatu behar gehala min horri buelta ematen, eta beste leku batetik hitz egiten, eta bere ikustarazten, ze azkenean, nik uste, mesede bat ere egiten ari gehala, ze azkenean pertsonoiek batzutan ez dituzte komentarioik egiten mintzeko, edo egiten dute igual, nik ere badauzkat jarrera arrazistak, hori ere, orduan, zergatik erantzun behar dut beti minetik, ez? Orduan, oso aholku hona da. Kaledor Kallikoko bideoa badaukagu? Nire lehengusina da, bueno. Ni emakumea izango baliz bezala. Gustatuko litzaidake ikustea serie bat nun ijituak dira protagonistak, baino protagonista sano batzuk, ez? Ez kaltetzea horrela beraien kultura. Aktore ijituak baldin badaude, aldute ere bai beste paper batzuk egin. Ez bakarrik ijitu gaiztoa izatea, ez? Hori da nire kritika. Adibidez, menzionatuko dut Alba Flores. Emakume ijitu aktivista bat da, baina adibidez bizabizen zein zan bera. Ez zer ari zen reproduzitzen. Baina eske aktrize bat da eta jan behar du ere bai. Paper hori ematen baldin bazaio, hartu behar du. Entre la espalda y la pared, esanez, ni ijituan naiz, nire ikasketak dauzkat, eta gainera begira zenolako bizitza transportatu behar diot jendeari, ez? La novia gitana seriera aipatu nahi duzu. Hasi nintzen ikusten, eta ja zitzaidan gustat. Adibidez, hor dago aktore bat, nire laguna dena, bere azentua ere bai aldatu behar du. Ikusten da, auzo batean, droga mugitzen, eta... Personajea bera... Bai, ijitua da. Eta gainera, la novia gitana, gainera, 3 gizon bindute, eta ez dauka inungo perspektibari. Pentsatzen, ijitofobia ere hor dago, sustraisakonak ditu, eta pentsatzen dut egunerokoan sufritzen. Egunerokoan, ikusten duzu arlo guztietan. Adibidez, bizitzan, etxe bizitzan, adibidez,
ikuspegi egin zuen, ikuspegi da Euskadiko INE, horrelako zerbait. Eta egin zuen 2022-2023an egin zuen ikerketa bat, eta hor atera zen Euskadiko ez dakit orain zehatz, uneko 40 edo horrela, más o menos, ez zuela hijito bati alokatuko beretzea. Osea, eta hori orduan Euskadiko gizarteari asko esaten dio, ez? Osea, hijitoa bazea, kontuz, ez? Ere bai adibidez, nire amarekin erosketak egiten duanean, ez? Osea, joten geha gure kaleko supermerkatura, adibidez, eta ia ikusten dezu norbait atzean, ez? Zuri jarraitzen, eta zerbait lapurtuko duzu edo horrela pentsatuko du, ez? Eta, bueno, hori, egun artekoan, osea, beti ikusiko dezu antigitanismo hori. Eta, bueno, hezkuntza sisteman pixka bat bueltatzen nahi zenean, adibidez ere bai niri gustatuko litzaidake, gure historia pixka bat ere bai erakustea. Ez? Gure historia ere bai daukagu, eta hijito herria hemen ja darama Espainian 600 urte baino gehiago. Osea, ez dakit, eskola historia adibidez ari zen denean lantzen, pixka bat zure historia erakutsi. Ez? Ja daukagu liburuak, eta lehen hezkuntzarako, DBH-erako, eta hori pixka bat ez dakit. Gure kultura bestei erakustea. Ez? Osea, horrela uste dut inklusioa lortuko dugula. Ez? Gure kultura gehiago ezagutzean. Baiz, askotan ez ezagutzatik datoz aurre iritziak, ez? Eta hijituen kasuan ez ezagutza totala da, aurre iritziak denak ezagutza ditugu, baina zuen kultura apenas. Eta gero, serietan, agertzen dian, edo albisteetan. Noiz dira albiste hijituak? Barkatu? Albisteetan noiz agertzen dira hijituak? Gauza txarrak gertatzen direnean, ez? Adibide, hori gure bizitza ez dakit txaboletan bizi diren hijituak etorritzen dira, baina hori da, osea, 100%. Osea, ja gaur egun txabolak ez dira existitzen. Ez? Eta gauza txarrak gertatzen direnean, hori bai, apatzen dugu hijitoa dela. Baina adibidez, Valentzian gertatu zen dana, ez? Eta hijito batzuk, mediku bat salbatu zuen. Baina ez dute hori esan, osea, hori ez da gertzen telebistan, ez da egunkarietan, ez da sare sozialetan, ez da ezer. Bakarrik gauza txarrak. Baina hori uste dut, osea, kultura guztiekin, ez? Osea. Bai, eta ez dakit azkenengo bideoa badaukagun? Emakumea hijituaren estereotipoak. Eta, bueno, batzuk oso txarrak dira. Ez, baina zure komunitatean galdetzen baldin badezu emakume hijitu bateri eta gazteari, gauz oso politak ateratzen ziren, ausartak, borroka zaleak, jakintzuak, aholku ematen duten emakumeak, como superresistentes, ez? Hor daudenak. Eta hor oso polita izan zen ere bai, eta konturatun ziren beraiek zenolako emakume referenteak zituzten beraien etzean, ez? Zientzialariak, ikerlariak, ez dakit, ospitaletan dauden emakume hijitu lanak egiten dutenak, literaturan, abokatuak, ez dakit, arlo guztietan daude emakume hijituak, ez? Eta azkenean, data batzuk, ez dakit, emakume zientzialariaren edata. Kontatu ere bai gurekin, zeren azkeneak hor gaude guk, ez? Bilatu ditugu, badaude, eta oso polita da ere bai, gure artean, eskolan, ez? Gure hijitu emakumeak, ere bai ikustea hori ez, eta ere bai, implikatzea. Beri, begira, hau emakume hijitu bat da, eta nik oso harro nago berataz. Eta ez diot ezagutzen ez, baina ja identitate hori konpartitzen baldin badu, eta berea baldin bada ere bai, basaten duzu ostras, ez? Bai, gero, emakume hijituak feminismoan ere lan handia egiten ari dira. Bai, osea, bentsat, realitatean pioneroak izan dira, ez, feministan arloan. Zergatik, lehen adibidez, orain pentsatzen da, emakume hijitua dela como beretxean beti, ez duela lan egiten, ez? Eta hori da, gizartean nahi duena erakustea, baina behintzat lehen, orain duela, 5 urte dorrela,
emakumea zen ateratzen zena saltzea, ez? Osea, gu adibidez ditzen gara ere bai kanasteros, ez? Kanasteros zergatik, ba, Ibai Ertzean egiten genuelako, bueno, ni ez, nire arbasoak, egiten zituzten, ba, kanastak, ez? Egiten zuten saskiak, eta orduan, gizona geratzen zen etxean, eta emakumea joaten zen herritik saskiak saltzen, ez? Eta hori uste dut ere bai dela, osea, feminismoa, ez? Osea, borroka hori egitea, zure bai zure lana egitea, zure bai ez dakit zure harturak izatea, eta hori da, osea. Sondo. Eta azkenengo bideoa ustet, Itziar Larrinarekin? Bai, nik irudi honekin nik uste dut argi gelditzen dela erreferente falta itzela dagoela, ez? Nik uste dut igual lehen aipatutakoaren arira bai esango nuke egin behar duguna da beste kulturak ere eskolara ekarri. Eta beste kulturape bai zurien eurozentrista horretatik aterata, bestea gurera ekarri eta beste behar duten balioa eman. Horrela, beste gainontzeko kulturako umeek ere sentitu dezaten haien kulturak bestearen beste balio duela, ez? Eta gero edozein izan algara edozer, eta hori, eta referente, eta gero lehen aipatutakoaren arira bebai, nortasun arazoak, autoestima arazoak, horretan zaindu behar ditugu, eta niretzat askotan honetaz hitz egiten dugu, baina oso gutxi hitz egiten dugu, edo oso gutxi erreparatzen diogu, momentu batean ume horrek bere ibilbide osoan zehar, edo nola bizi duen ibilbidea, ez? Inoiz geratu gara pentsatzen edo galdetzen, ume razializatu batek nola egin duen ibilbide hori, ez da erreza ume batek berak haus adieraztea, ez? Lehen berak adierazi du nola izan zen bere eskola bizitza, ez? Gaur egun aurrean ditugun umeak badakigu nola bizi duten prozesu hori, nola bizi duten euren kultura eskolan ez adieraztea, ez ikustea, askotan ematen du euren kulturak ekarpen mugatua daukala, ez? Eta mugatu hori mugatzen da askotan astebete, lehen igual aipatutako, ez? Kulturartekotasun astea. Euren kulturak orduan dauka ikusgarritasuna eta gainontzeko urte osoan zehar etxean erabiltzen dute edo etxera mugatzen da, ez? Horrek ze mesua transmititzen diegu ume razializatuei eta ume zuriei ere bai. Gainontzeko ume zuriek zer jasotzen dute? Jasotzen dute gurea da, erreferentea, eta besteenak ez dauka baliorik, ez? Horren ikustu dut itzelesko lana egiteko dagoela, eta ez dela erreza. Ez dela erreza, azkenean egiturasko arrasakeria badago, komunikabide gainera, nik uste dut gainera, kasualitatez ez dutela ez errematen informaziorik, nik uste dut dena intenzionalitate utzez dagoela, adibidez, igual Afrikaren kasuan, ez? Igual zenbat irudi, orain igual Valentziakoak estali duelako, baina ze irudi zenbat datozan, ez? Gero eta gehiago datoz, irudiak dira behin eta berriro ez dago denentzat lekurik, inbazioa, hitza gainera nik uste da proposa erabiltzen dituztela, inbazioa, immigrazio ilegala, kriminalizatzeraino batzutan, ez? Orduan, umeek hori gizartean dauden pertsonak bezala hori jasotzen dute, bai, ez? Orduan, nik hori jasotzen badut, eta etxean afaltzen gauden bitartean hori agertzen bada irudietan, eta gainera Afrikari buruzka dukagun irudia hori baldin bada, inbazioa, ez? Gero datu errealek bestelakoa esaten dute, baina bestelako hori ez da agertzen, ez? Osea, zenbat ze kopuru da neltzen dena Sahara hegoaldetik eta gainontzeko herrialdetatik. Gero realitatek eta esaten dute, igual, iazko datuen arabera, 600.000 pertsona heldu bat ziren Estatu Espainolera, Sahara hegoaldetik heldu zirenak 60.000 izan ziren. Datu horiek ez dira agertzen, ez? Baina saltzen nahi dutena da inbazio. Orden, ume horrek jasotzen dute bai. Eta gero gainera eskolan eurena da gailentzen den kultura, orduan horri buelta nola ematen zaie, ez da erreza. Baina nik uste dut, eta horretarako irakasleok horretarako pres gaude, formatuta gaude horri antzemateko, momentu batean gai izateko eskuartean darabilgun material horri diskriminatzeko gaitua gaude, askotan ez. Eta lehen aipatu duzu emakume zientzialaren eguna, nik askotan, ni bizi izan dako ere bai, askotan emakume zientzialaren eguna, benga, egin behar dugu mural bat, egin behar dugu, agertzen dira argazkiak eta begiratzen duzu, eta aurkitu ditugu, eta pintzen dute, eta gainera emakume beltz bat badago, eta horrekin anistasun egin dugu, ez? Da beti gaina izaten da berdina. Catherine Johnson, ez? Agertzen da, afroamerikarra. Eta basoaz zu begiratzera, eta esatuzu, ez dago inor Afrikakorik.
Afrikan milioi 500.000 biztanle dagoen leku batean, kontinente oso batean ez dagoengo zientzialaririk? Ba, ez da. Ez dago emakume potenterik, mundu osoan zehar daude emakume potenteak. Egin beharko dugu bigarren bilaketa bat, eta Afrikakoak sartu beharko ditugu. Zergatik, gure ume Afrikarrek erreferenteak ere izan ditzaten. Egiten duzu bilaketa, eta klaro baietz, agertzen dira, eta oso emakume potenteak gaur egun ere gainera, oso emakume interesgarriak daude, ez? Orduan, zuk txip hori aktibatuta ez baldin badaukazu, begirada hori aktibatuta ez baldin badaukazu, hasieran egin duenak bilaketa, nola ikusi duen emakume beltz hori, ja, egin du murala, eta horretan geratu da, ez? Orduan, horregatik ze importantea da, guk, ez? Zoom hori beti aktibatuta izatea, baina horretarako formatuta egon behar gara, bigarren bilaketa hori egiteko. Itziar, pentsatzet hori ezin dela utzi irakaslearen borondate honaren mende, ez? Sistematikoki egin beharko litzateken zerbait dela, ez? Ni batzuetan esaten nuen, ez dakit gero, adibidez aurreko batean egon nintzen, magisteritzako irakasle batekin hitz egiten da esaten nuen, ze importantea dan magisteritza eskoletatik eta bai, gero eskoletara etorriko den irakasle guztiak horretan formatuta egotea antiarrasakerian, ez? Karo, ez dakit zenbaterainoko bai, nik argi daukana da, sentitzen dugunean mugitzen gara. Baina, horretarako konstiente izan behar zara. Orduan, ez dakit zenbaterainoko gero unibertsitateatean ere bai, pertsona razializatuak daude momentu batean bai, askotan, nik argi daukadana da, pertsona razializatuak estamentu desberdinetara heldu ahala, joango direla ereiten, eta horrek gizartean izango duela eragina. Eta bitartean daukagula nahiko lan. Ze, ez dakidana da, unibertsitatean ere bai, hori hainbeste, kontzientzia hori hainbeste landuta dagoen. Ez, garai klabeak bizi ditugu alor askotan, eta arrazismoaren alorrean garbi dago baietz, eskuin muturraren oldarraldiak ere hor uzten du, ez, arrastoa. Ez dakit zuek bizitzen naizeaten azken aldian arrazismo gehiago, edo eskuin muturraren mezuen zabaltze hori igartzen ote dezuen. Nire kasuan ez, eske, kuriosoa da, baina ni txikitatik ez dute somatu arrazakeri, ez dakit nola esan, esageratu hoi ez, ni txikitatik bai ginala klasian bi beltz ez, eskola osoan igual aizpa, eta beste bi saharar batzuk, osea, ginen guztira igual 6 bat, eta eske ni ez dakatola recuerdo txarrik, osea, ia esan oso infantzia ona eukidet, lagunak oso onak eukiditut, ingurua egia da herri txik batekoa naizela, baino geho kanporaten naizenean ez dute olako egoera txarrik pasa. Orduan, ez dakit, osea, behai egin zutei eta joder esan beharret. Ze suerte aukiezun oiana, porque olako egoerak, bai neaman egoerak entzun ditut, eta neama oso gaizki pasazun, honea torri zanean, dara maia 30 urte hemen Euskal Herrian, eta ia da hori, emakume beltza herri baten, Euskal Herriko herri baten, justo nea aita abeltza jatan ekasaria, ez? Zan como beltza eta zeite duen ben, hasieran esaten zioten abrasi una prostituta, denetarik, ez? Eta neama, dan ere referentia, osa ni ez dut euki eskolan ez, kirolian, ez ditut euki referente beltzak, baina nire referente nagusian erama da. Osa, ikusiet, betianik nola indion aurre gauzei, bailan aldetik, ez? Osa, nean bazka, 50 urte eta guain lortu lan ofizial bat. Eta, hortakoik, nean ikasi izune Lisuan, baino geolizentzia ez dioten eman hemen Euskal Herrin, eta orduan berriz ikasi bartzun Lisuan ikasi zuna. Orduan dia dana sailtazunak. Eta guain 50 urtekin lortu du lan ofizial bat. Orduan azkenian da, referentea da, porque azkenian egon da, ez du etxi, ez? Osea, egon da ikasten eta lortu arte. Orduan, hori azkenian, ez dut, nire bizitzan ez dut olako egorarik eduki, baina bai aman bizipenak eta bizi izan ditut, baina ez zain esageratua gaiu bezala. Bai, hain herrikiroletan, bai somatzen ditutela bari komentarioak esan duen bezala, baina ni arrotasunakin hartzen dut, eta ni saiatzen naiz, hemendik urte batzutara beste umen referente bat izatia. Bai herrikioletan, bai telebistan, Euskal Telebistan ez, porque Euskal Telebistan bai, emakume beltzak ez daude, oso gutxi daude,
tartekatatzen dira, bi batzuekin, ari ez Afrika, ez? Baina oso gutxi, aurkezle bezala ez daude. Eta azkenean, hori, nire helburua da, pixkat hori, umei, eta noski emakume, osea, neskak, ikustea posible dela beltza izatea, euskara jakitea, euskal kultura horretan sartzea, ez, herrikiroletan bezala. Ze herrikiroletan ebai, ene referentea izan da, Xanta dela lesakan bizidan ea eskolari bat, txingalari ere bai, baina eske bi gea bakarrik, bi emakume beltzak. Eta azkenean, hori, beti izan da, nire asko kostatu zitzaidan, nire hasi nintzen eskolan, eta zan, eske, guain, sartuko naiz plaza baten, ongo dia, mitiko, aditu pila bat, normalian gizonak, ez, eskolariak, ez, baserritara, izan baztean, hola indartsua, eta ni beldurra nekan, ez, plaza jungo naiz, eta aurre iritzi pila tengo dia hor, eta ni demostratu behar dut, igual doblia, beste, aibiez, nire arruti, nire sorondok, ez, plaza juten dira, eta bai, demostratu behar dut bere lana, bere indarra, baina eske ni demostratu behar dut, beltza izan da, posible detela, lan hori egitea, eta da como presio gehiago sentitzet. Eta azkenean, hori, ni arrotasunakin hartzen dut, eta beste umiak, ez, ikustea posible dela, aurreitia, beltza izan da euskalduna, eta eskolaria du nahi duten bezala bizitzia. Bai, zuk sustraiak dituzu Cabo Verden, Amona eta, ez dakit, Birramona? Birramona, bai, hiltzan ja. Eta esan nahi zut, arrotasun hori ere zure sustraietatik badatorrela, ez? Bai, hori da, ni txikitatik amak argi utzi dit, beti esan dit, oiana, hasieran mitiko, ez? Ni hile afro dakat eta eskolan bakarra nintzen. Bueno, aizpa, baino klasian bakarra. Eta ikusten zenun, zure lagunak hilelisuakin, ez? Eta da mitikoa, ama, hilelisua nahi dut. Eta amak, altzu nahitezun, ez? Plantxa batzuk erosi eta zezer egitezun. Baina nire lagunak ordez, zan, ni hoiana bezala trentzita nahi dut. Ordun zan, bueno, pues, ni nahi dut, beha nahi duna, eta beha nahi du nahi dakatena, ez? Ordun, beti ez dakitxarrea ez dut hartu, ama ere ez, baina hila da hori, azkenian amak esaten zian, nunca pierdas las raíces que tienes, da gila da, osea, ni naiz eta euskalduna izan, nire, eske ez dakit nola esan, nire bihotza dakat herrienatuta, Afrika eta Euskal Herria, eta azkenian hoi hola da izango da, naiz eta ez dakit, hola izango da beti. Eta bai, azkenian ni arrotasunakin hartzen dut, eta beste, hori, nesken erreferenta izatea, posible baldin ba, pues, nik, hori, ezkertuta. Ba, referente ona izango zea, seguro. Eskerrik asko. Mamadu, zure kasuan, arraunlaria, ez? Euskal kiroletan, kirolenetakoa. Horre ere, pentsatzen dut komentarioak, harridurak, nola bizi izan dezu arraunan munduan zure izate hori? Ba, nire anoneko ibiblia oso motxa da, ondarruna nintzen arraunain, eta komentarioak rasistak ez dut jaso araunean. Alderantziz, araunean jaso dutena da, maitzaztuna eta ondo hartuta ez, beti animatzen jarraitzeko eta hori, baino arrazakeiak eta hori ez dute araunean bizitu. Eta kirolak eman dizu toki bat, familia bat ere edo toki bat gustora egoteko? Bai, araunean eman dit lagun pila bat. Ze araunlariak urtero iguale aldatzen ga talde batetik bezea, eta hortik lagun asko ezagutzen du, eta pertsona bezala ere bai gauza pila bat ikasten da ez. Bigarrengo etxea da, familia bezala gea, pertsona bakoitza daka bere forma egotea ez, eta hori kirtzon ikasketa izaten era araunean nerezako. Amane, zure kasuan, jendartearen begietara adopzioa oraindik ere tabu bat da, zuk erakutsi diguzu lanketa handi bat egin dezula, zure buruarekin, ez? Minetik baino beste toki batetik hitz egiten dezula. Pentsatzen dut ume alaian tokatuko zaizula adoptatuak diren umeekin edo nerabeekin lan egitea. Zein izaten da zure mezua, zertan laguntzen aldiezu? Jo, nire ustez adibidez, bai ume alaiatik eta baita ere, nik aizpa daukat eta adoptatua da kasualidadez, ez? Iruditzen zait gurasoak, ez? Gurasoak edo ingurua, ez?
saiatuko da zu ulertzen, baina zu ondoen ulertuko zaitun pertsona, batez ere izango da, zure bizipen berdinak pasa ditun pertsona. Orduan, nire kasuan, nire aizpa, bueno, eta gero ere, segun ze fasetan harrapatzen zaitun, ez? Ba, niri harrapatu zian fase hori eta pixka bat nortasunaren inguruko hausnarketak, eta 18 urte neuzkanean. Orduan, horra seginan gu biok, aizpa eta biok batez ere gai horreden inguruan hitz egiten, ez? Orduan, igual baten batek eduki dezake 6 urterekin hausnarketa hori edo sustraio horrekin daukan kezka hori garatzeko momentua, eta beste batek 18 urterekin. Orduan, nire ustez oso importantea da, zure bizipen berdinak bizi ditun pertsonekin hitz egitea. Hitz egitea eta elkar ulertzea, ze azkenean ingurua saiatuko da zu ulertzen, baina zu hobekien ulertuko zaitun pertsona, batez ere izango da zure bizipen berdinak izango dituena. Orduan, hori. Eta hor, nerabezaroan edo haurtzaroan batzutan, jatorriarekiko kezka konstante bat izaten da? Bai, eta gero, segun batzuk aukera daukate beraien guraso biologikoak ezagutzeko, besteak ez, badaude ere zerbitzuak non posible dezun bertara jun eta hor dauden datuen inguruan harakatu. Egia da, nire kasuan jaso duten informazioa oso eskasa izan dela, garai hartan Txinan zegoelako alaba bakarraren, ume bakarraren lege hori. Orduan da, bakoitzak daukan beharraren arabera, ez? Begual, baten batek igual piztea zaio pixka bat, ez? Dualtasun hori euskalduna eta txinatarra, ez? Edo beste bati, ez? Hola sozializatu naiz hemen, gustora nagonarekin, eta listo, baino beti ez daude ateak itxita, ez? Eta igual, daude garai batzuk gaiaren inguruan gehiago irakurtzen dezuna, gehiago hausnartzen dezuna, eta beste batzuk, igual, lasaiago zaudena. Antonio, zure kasuan, nola deseraiki barruan ditugun aurre iritziek? Zer ez dugu egin behar hijitu bat ikusten dugunean? Adibidez, estereotipoak onartzea. Ez, adibidez, ez dakit komentarioak eta esaldiak, denok ezagutzen dugu, lo de, biztes como un gitano, horrelako zerbait, niri esan diate eta da nola, ez dakit. Oso ondo ari naiz jantzten edo nola da, ez? Hori deseraikitzeko, uste dut, helburua dela, hijito gehiago ezagutzea, ez? Ez iztea, ez esatea, ezakit, hijitoa, telebistan ikusten dut, hijitoak direla oso txarrak, eta hori ja asimilatu, ez? Hori onartu eta, ezakit, ez dakit, bure buruan eratu hijitoak txarrek direla edo oso itxiak, ez. Osea, ezagutu eta ikusiko duzu hijitoak direla pertsonak ere bai, ez? Eta bere kultura ere bai nahi dute, ez dakit, konpartitu horrelako zerbait. Eta Itziar, itzein dugu hezkuntzaz, itzein dugu, lehen Borik esan du, ez? Arrazista zera, ez? Esate jozunean pertsona bati, zer nolako txokea. Gaigea arrazakari identifikatzeko norbera gure buruan? Ez. Ez, zen ikustot askotan mugatzen garela, tal igual lehen aipatu dudan, ez? Askotan mugatzen gara arrazista... Osa, nik uste dut pentsatzen dugula, edo arrasakeria mugatzen dela, nik ez dut iraintzen, nik onartzen ditut, nik ez dut hori erabize, ez dut esaten, ez dut erabiltzen, baina arrasakeria hori baino gehiago da. Horan, arrasakeria da momentu batean, ume batek, nire kulturakoa ez den ume batek, erreferente bat aurkitzea eskolan. Bere kultura islatuta egotea eskolan. Eta ez badago hori arrasakeria da. Ez? Nola bizi du ume horrek? Eta ni batzutan gero aipatzen dut, bai, batzutan igual badire ume batzuk etorri berriak direnak euren herrialdetatik, orduan haien ezagutzen dute, etorri dira gurera, eta etorri dira igual akaso zurien herrialdera, ez? Bale. Beste ume asko eta asko dira hemen jaiotakoak, 2. belaunaldiak, 3. belaunaldiak, inoiz ez dira egon haien gurasoen jatorrizko herrialdeetan. Eskolara doaz, herriko eskolara, eta eskolan ez dute referenterik aurkitzen. Euren kulturaren aipamenik ez da egiten. Euren kulturaren aipamena, lehen esan bezala, gelditzen da mugatua urte osoan zehar aste betera. Eta gainera gero gure eskolak anistasunari erantzuten dio. Noren anistasunari, ez? Orduan,
arrasakeria nik uste dut hitzak baina askoz begiago dela eta ez garela gai hori antzemateko. Nik uste hori baino hobeto ezin dugula bukatu esaldi hori da bukatzeko perfektua. Orduan orain, ez dakit Sarak bukatu duen edo ez, edo... Bai? Bueno, utziko diogu Sarari bukatzen, ez dakit beste zerbait esan nahi dezuen gainontzekoek bukatzeko? Orain. Kulturak ezagutu, kulturak bezarkatu, porque hori da, oberena, uste dut. Ez itxi zuen kulturetan, ez itxi pertsonak ezagutzean, ez. Kultur guztiak ezagutu eta kultur guztiak bezarkatu. Nik esango nuke konpromiso kolektibo bat behar dugula, herri bezala. Etxeko lan pila bajarri dizkigute, Bueno, orain, atxeden txiki bat egingo dugu, 11etako txiki bat beran, eta gero jarraituko dugu. Mila esker, placer bat, pila bat ikasi dugu zuekin. Bai. 11etakoa hartu baino lehen, daukagu Sara, lana bukatzear dago, lan bikaina egiten ari da eta horrek denbora eskatzen du. Horregatik orain bukatzen duen bitartean, aurkeztuko du labur-labur, Sara Etxeberria, sortzailea. Basoko Maxusta da zure proiektuaren izena, ez da, Sara? Bai, arte ederrak ikasi nitun, eta ilustrazio eta diseinu munduan sartu nintzen, behin karrera bukatu nula. Eta, idatzi ziaten gai honen inguruan irudi bat sortzeko, eta iruditze zait, hemen aipatu dian hitz guztien bilduma bat bezala sortu etela, eta, aipatu dezue zaintza, kolorea, hizkuntza, eta, nire hizkuntza artea danez, iruditze zait hau dela nire aletxoa jartzeko modua. Eta ilustrazioak etxera eramateko moduan dazkazue. Hori da, orain hemen Sarak egin duen ilustrazio hau, ari dira Leire eta Eli banatzen, bakoitzari kartulina txiki batean, eta aukera izango dugu Sararen, irudi ederra hau etxera eramateko, eta Magoiak esan duen bezala, eta hemen aipatu duzuen bezala, etxeko lan hoiekin, hausnarketan jarraitzeko, beraz, eskerrik asko Sara, eskerrik asko denoi, eta guazen orduan 11etako hartzera. Lurreko hautsak lastandu ditu, zerua pausatu dadin hortzi mugetan, biharamunak esnatu zaizkigu, bihotz bat... Batetik Sara, marabila bat iruditzen zait. Etxean jarriko dugu eta gogoratuko gea beti gaur ikasi ditugun gauzetaz, hori ikusten dugun bakoitzian. Orain jarraituko dugu Zaldibiako Lardizabal Herri Eskolako esperientzia batekin. Horretarako igoko dira Oltzatxo Ontara Eztitzu Mujika Mari Ezkurrena, Euskera eta Kultura Artekotasuna Zaldibiako Hezkuntza Komunitateko proiektuko talde eragileko kidea da, udal zinegotzia ere bada, herrigintzaren kulturako zinegotzia, izugarri titulo polita iruditu zait, ez ditzu, herrigintzaren kultura, ez? Eta eskolako gurasoa ere bada, orduan, kontua da, Zaldibian korapilo bat sortu zitzaiela euskararen bueltan eta migrazioaren bueltan, eta orduan, erabaki zuten korapilo horri eustea. Konturatu ziren euskaraz etzekiten gurasoen parte hartzea apalagoa zala zenbait ekimenetan, eta horrekin kezkatuta pentsatu zuten, fokoa hor jartzea, korapiloari zuzenean begiratzea, eta deskorapilatzeko ahalegin bat egitea. Orduan, igoko dira bain ez ditzu, eta Amelia Barkin ere igoko da, Amelia Barkin UESiko irakaslea da, kulturaniztasunean aditua, ahots oso interesantea beti. Orduan, biak igoko dira eta kontatuko digute pixka bat Zaldibian zertan nahi dian. Eskerrik asko.
Bueno, azteko Ameliai, zetik aurreon behartzun, eta ikusietenen laguntza eskatu diot, eta bakarrik egon gabe, bion arten ingo deu. Bai esan dit, nola nerea prestatuta nekarkin botatzeko nerea, eta gero beak osatuko dula, bestela mikroa ez dula soltatuko, eta orduan, bueno, hasi ingo gea. Azteko, eskerrak, plaza hau bezala beste hainbat forotan eta gonbidatuk izan gea proiektu hauen arira, eta beti kontuatzen gea, gu zerbait eakustea goatzelako jute gehala, baino gehiago izaten dela jasotzen deuna, ematen deuna baino, eta gaurkotik, nik uste dano bezala, gure ikasgai asko hartuta goatz, eta urrengo bileran da pixkat hauek gai hauek konbentatzen diteunen seguro luzatzeko bidea emango digutela. Eta Zaldibin egindako bidea, bada Zaldibin, eta gure testu ingurutik egindakoa, orduan, beti esaten dana ez, herri baten egiten danak, bertarako balio lezake gehiago gutxigo, baina, importantea dana da, herri bakoitzek bere bideak egitea, ez dalako baten balio dunak ez dulako zertan olaxe beste baten balio, eta bertatik sortzea garrantzitsua izaten dalako, eta ze kontatu gehiago. Beste askotan, esaten digute ez, Zaldibin, Telegram, eta, ez da, tresna bada, ibiltzen deuna, baina garrantzitsue da, horren atzen daun begirada, helburue, eta hor jartzea indarra. Gero hortik aurrea tresnak sortuko die, beste 1000, baina helburu hortan jartzea indarra ez. Eta orduan, abia puntu edo esan deten Zaldibiko testu inguru ez zertzan ez, gure herrik demografikoki ez, bizidun errealidadegatik, antzematen zan herrian ere bai eta bereziki eskolan, geroz eta aur gehiago ziela euskeraz ezakiten familitatik zetozenak. Eta horrek nolabait sortzen zula errealitate bat, lehen ere egongo zala, baina proportzio txikigon, eta guan ja, proportzioa esanguratxue dana ez. Eta orduan, horrek ez, nolabait eskolak antolatzen zituen hainbat ekimenetan, eta bereziki aipatu behar da, ze gogoa eta ze nahi eta zenbat bide irikitzen ditun Zaldibiko Larrizabal eskolak, bai familiek edo herritarrak orokorren bertan parte hartu alizateko, bideoiek jarri eta euskeraz ez dakitenengana ez ginela iristen, ez? Eta orduan, eta gero, iristen ginenetan edo, sortzen ziela hizkuntzarekiko gatazkak edo, korapiloak. Nola ingo deu, gurasoen bilera, erdiek ez dakite euskeraz, baina ez dugu erderaz denok egin nahi, arnasgune baten bizi gea, euskaren arnasgunea da Zaldibire, orduan, nola egin ez, parte hartzea bermatzeko, baina aldi beren euskeraz biziz. Orduan, hoxe izan zen, gure korapilo amagoiak esan duna, eta nolabait, lantzen hasi ginen, Amelia erreferente pixkate kulturaniztasunen eta saio bate antolatu zan, eta hortik, hainbat guraso, pixkat, laneteko gogoz hasi ziren, eta gero ja batu ginen, pasazazu, oida bat, ikustezu ez gara izan, eta, hor dazkeu, gari uemako Zaldibiko teknikarie, gero Eider eta Ustaritz eskolako zuzendaritzatik, gero bi guraso, Eñau eta Maia, eskolako gurasok, Carmen dugu, Zaldibin dago etxekonekok aniztasun elkarbizitza elkartea, orduan bertako ordezkari, eta gero ni udaletik. Orduan, pixkat
josi ginen, eta gero jun ginen Amelia eta Karmeleren bila hau ezira, gu korapilo hortan ez ginelako gai sentitzen, korapilloa ikusi bai, baina nola zer egin dezakegu, ez? Eta, hala jun ginen. Eta, lagundu ziguten ordenatzen, eta ez ikusten, nun sortzen zaizkigu egoera gatazkatxuenak, nun eragin nahi dugu, eta guazen aztertzea nola egin dezakegun, egoera konkretu horiek bideratzen juteko. Eta orduan, hortik sortzen die, formatoak edo deitzen dieunak, eta nolabait, adibidez, markoaren bilera, hau da, ikasturte hasieran, egiten den azalpen moduko bat, proiektua beha azaltzen duna, eta nolabait, kurson zehar eta hauek denak guraso guztiri eta irakasle guztiri eragingo dien formatok izan da, zergatik egiten dien azaltzen den saio bada. Urtero, irailean egiten deuna. Eta, hasieran Karmel eta Ameliakin, guain ja taldera gileko batzuk parte hartzen dute saioia ematen, eta aldan eta autonomona izatea nahi da, eta pixkat hori izaten da, gero gela bilerak, gurasoen lehen esan duten gela bilera horien formatoa aldatu egin da, gero esplikatuko den nola egiten dien, oharrak eta eskolatik familitara helarazten dienak eta aldatu egin da kanalak, eta kanal horiek hainbat aukera ematen dizkigute hizkuntzan aldetik eta guraso elkarteko bilerak, iazko kursua izan zen lehen aldia, euskeraz ez dakin guraso bat, guraso elkarteko juntako kide izan zana, eta gaur egun, ja, 10-etik, 2 dia. Eta gero, idatzizko harrak, hitzaldik, hori denetan, euskeraz die, baino aldi bereko itzulpena aukera lotzen da, eta, hainbat gune hori denak ez, identifikatu, egoera hori denak, eta formatu forman, kontuan hartu beharreko gauzak, egin beharrekoak, hola diseinatuta daude fitxa bakoitzen. Eta beti ajustatzen, hobetzen, ebaluatzen, gure gora beretan, eta horiek. Eta, pixkat aipatzeko, igual gaur egundi begiratuta, bilbide hontan edo igual, zein izan dien gakoak, guretzako garrantzitsuk izan diena bidean, igual beste herri batek ere kontun izan nahi baditu. Alde batetik talde eragilea eta talde lana, lotzea ez, eragile desberdinek helburu berean lanean jartzea. Horregie da, batik bat, badiez gurasoen artean, guraso elkarten, nahiko gendukela igual, talde eragile hortan, orduan eta aniztasun gehiago lotu ez, eta, hoi pixkat geixo kostatzen da, baina beti saiatu beharreko gaia. Gero horrengoa. Akordioak eta kontzesioak, hau gero igual, Ameliak geixo sakonduko du igual puntu hau, baina, bai. Azkenen, lehen aipatu diez, min asko elkar gurutzatzen die, euskal hiztunena ez, hizkuntza gutxitu bateko hiztun izate eta ez, herri menperatu bateko kide izate horren mina, baino aldi beren, beste herrialde batetik etorri eta adibidez arrazializazioaren mina, edo hainbat min elkartzen die, eta orduan nola iten deunez, elkar nik neretik, zuretik, elkar puntuoik lortzeko eta adosteko. Gero gela bilerana, uste deu momentu honetan hau dala igual famili gehienetara iristen dan momentue,
lehen egiten ziren gela bilerak, deialdi batean, euskaraz, xuxurlarian figurakin, edo ez, edo PowerPointa igual erdera gazteleraz eman da euskaraz etzekiten antzako, baina bilera nolabait deserosoa izaten zen, bai euskaraz ekinan aldetik eta bai etzekinan aldetik ere. Eta orduan gaur egunen formatua aldatu da, eta alde batetik da hizkuntzan gaia nola kudeatu, eta da erdi ordu bete baten barruan, saio erdia da irakaslearen azalpena, euskeraz izaten dana, eta aldibereko itzulpena bermatzen zaiona euskeraz ez dakinari, eta gero dau bigarren zati bat, dala familien arten, talde txikitan eta egiten dan ariketa bat, nun, ja ez da bakarrik azalpena entzutea, parte hartzen dan puntu badago bilera hortan, eta gaina parte hartze hortan sortzen die, bestela kalean igual sortu ez dien harremanak, ez? Zure seme-alaben gelakoen gurasoekin, konpartitzen duzu momentu bat, eta orduan, hor ikusten da, ez, barrera puskatzen die, eta gero hoi kalean ere, edo eskolako irteretan eta ere, antzeman egiten da, ja, agurtu egiten gehalkar, ja, ez, zurekin konpartituen momentu bat, eta orduan, gertuatzen zaitu, eta gela bilera lehen bakarra zana, oain bi egiten di ikasturten. Irakasle igual gehiagi etzaile, lan gehiagarri eskatzen die, baina, bi ikasturtean, bi momentu horiek egiten die. Gero beste gako bada irakasle taldea eta zuzendaritza, ez? Azkenen irakasle taldeak eta eskolako zuzendaritzak gai honi, bai familien parte hartzeari eskolan eta bai euskeraz bizitzeari garrantzi handie ematen dio, eta orduan hainbat formakuntza jasotzen dituzte, saiakera handi egiten dute familik bileretara eta erakartzeko, eta hoi dena beharrezkoa da, ez bakarri momentu puntualetan egunerokoan begirada horrekin lan egitea. Eta begirada esan deuna, aste bat, egun bat, ez, egunerokon presente izan behar da, eta hoi da gakoa, eta beti horrek ematen zaitu beti egiten dezun hoi jarraitzea kuestionatzen, ondo aialgea zer hobetu behar dugu, bestela oso mugatuta jartzen gea, hause egiten dugu eta ja egin degulako, eta begirada hoi konstantea izatea. Hau ja pasa, lentasun, bai. Eta gero, ibilbide badala. Goraberak daudela, galdera batzuk askatu diteunakon, gero berrik sortzen die bidean, eta egoera berrik, gatazka txikiak, eta, holaxe ulertu behar dela, borondate honetik, intentzio honetik, lan egiten jarraitu, eta beti ikasiz, hankasartuz ikasiz. Eta, gero komunikazio eta saretzen, ez da gure helburu nagusia izan, edo, helburu izan danetan, normalen herria beida nahi izan du deu zabalpen nahin, edo, proiektu honen berri zabaldu, hortako ingendun ikusentzunezko bat, batez herrin bertan, familien arten sozializatzeko gaia, eta gero UEMA taldera ginen neonik, eta UEMak beste herri askotan eragiten dunez, pixka bat hortik zabaltzen junda, eta beste lako forotatik egonbiatu gaituzte, eta helburu nagusia izan gabe, hoi ere landu da. Eta hoi, arazotik, korapilloa, eta horri hoi askatzeko palanka
palanka lan hori. Eta guain pixkat zertan nahi geha, edo bueno, aurten zer erronka diteun, alde batetik kontuatzen nahi geha, garrantzitsu edala sistematizazioa eta finkatzea, bazkenen taldera gile baten pertsona daude, baina pertsonak bere fase desberdinetan aldatu iten dira, orduan nahi deu hizkuntza eta parte hartzea eskolan nola kudeatzen da, nola bai jasota egotea bere hizkuntza proiektun, bere hezkuntza proiektun, orduan pixkat hortan zentratuko gea, baita guraso elkarte barrun ere, nola lan egin, eta gero zabaltzen da saretzen jarraitu, euskerare euskeran gaia lantzea, euskera maila, euskaran erabilera, gutzako lanildo garrantzitsue da, eta hor, eskolaz kanpo aurren jarduerak aztertu, gero herriko euskera mai bat edo baita ere bultzatzen hasi gea, Ueman elkarlanakin, eremu hortan lan eiteko, eta kulturartekotasun ere bai irakasleen formakuntzakin, bai familien arteko elkargune gehiago sortu nahi ditugu, eta lan hildo hiek izango gainuzteke horten. Eta hemen argazki batzutan, pixkat, labur bilduta. Eta gero, biden beste 1000 gai sortu izan zaizkigu, ama hizkuntzen garrantzia, euskerana bai, baina norbere etxeko hizkuntzen garrantzia, gero baitare, talen aipatu da baita mikrobideoiekin ere, mikrorrazismo bideoiekin ere, egin irekin ere euskaraz, bileran taldera gehieko kide batek esan zuen, bere seme alabekin gertatu zaiola herrin, ez, komertzio batera jun eta erdera zeitea behai, koloreagatik, orduan, horti pixkat kanpaina hoi, eta hola. Hoxe no, armentzeko, baina Ameliai hitza hartzeko. Bai, entzuten da, bai. Bueno, ikusten duzuenez, harrapatu nau hemen publikoan, eta ez nau behar, hau mugitzeko behar nau bakarrik, eta, ze esan dezaket nik honen inguruan. Begia ze erronka, ez? Herri batean non beti bizi izan diren euskeraz, eta eskolan beti funtzionatu duten euskeraz, eta denbora gutxian, kopuru maju bat, ez, euskeraz ez dakiten familiak batzuk ikasten ari dira, apur bat, baina oraindik askok ez dakite, ez. Eta haur hezkuntzan gehiago, momentu batzuetan maila batzuetan gehiago ziren atzerritar jatorreko familien seme-alabak, familia autoktonoen seme-alabak baino. Nola zer egin dezakegu? Ze, karo, gaztelaniara pasatzea da erreza eta ez da konponbidea, ez da? Eta orduan, horrek behartu gintuen pentsatzera. Baina ez da herri horretan soilik gertatzen den egoera bat, herri askotan gertatzen ari da. Eta jarraituko gertatzen, ez da? Orduan, nola jarraitu euskeraz bizitzen, herrian eta eskolan, eta aldi berean familia hoiekin komunikazioa bermatu, ez? Bermatu eta parte hartzea bermatu. Badirudi ez dela erreza izan behar. Eta guk bide batzuk bilatu ditugu, proiektu hau duela 4 urte, hasi zenean Zaldibin erabat esperimentala zen, guk ondo ez genekien zer egin behar genuen, baina zerbait egin, ze gogo eta oso ondo dago, baina gero zer egin behar da. Eta erabaki genuen denon artean egin nahi genuela zerbait, naiz eta imperfektua izan. Eta hori aldarrikatu du betidanik. Egingo duguna ez da perfektua izango. Eta imperfekzioa, askotan esan du bezarkatuko dugu. Eta jarraituko dugu, erdipurdi izatera da jarraituko dugu. Ikasten hobeto egingo dugu urrengoan. Eta beste gako bat izan da, saiatu gaitezen, hau guztia egiten umore honez. Ze hemen min asko daude, agrabio asko daude, egonezin asko daude.
eta beste estilo bat ezagutu dugu, eta emaitzak batzutan ertaina izan dira, guazen beste aldarte batekin probatzera. Alde ninean atseginez eta umore honez, ez? Eta batzutan ateratzen zaigu eta beste batzutan ez, baina begira, hemen zeo zer atera zaigu apur bat ondo, ze herrian zeuden egonezin batzuk joan dira biguntzen. Hemen zeuden egonezin batzuk. Euskaldunen artean, claro, batzuk ez badute ikasten, guk ez diogu euskarari uko egin behar. Eta besteek ez gara enteratzen ezertaz, baztertuta gaude. Eta bakoitza bere lekuan, mugitu gabe, ez ginen inora joaten, ez? Eta orduan, ez ditzuk aipatu du kontzesioak egin behar izan ditugula denok. Eta hori ulertu dugu, kontzesioak, negoziazioa, bat amore matea, ez da? Eta begira, zera gogoratzen dut, pare bat esaldi ekarriko ditut bilera hoietatik, ez batek esan zuen behin, Euskaldun batek esan zuen, amore eman behar dugu dena ez galtzeko. Oso potentea. Batzuk sentitzen dute dena euskara galtzeko zorian edo bidean zegoela herrian. Arnasgunea izan da momentu horretan, ez? Eta beste batek esan zuen, hau, prozesua martxan jarri genuenean, jara ora. Jara ora. Eta hori zen, euskara probatzekien pertsona baten esaldia, baina ez zeo zer behar genuen, ez da. Eta hori, besteak beste, ez ditzuk azaldu du markoa, markoa azaltzen da urtero, guraso berrientzat, irakasle berrientzat, eta markoan daude gauza begira ze azaldu behar dugun. Zergatik tematzen garen herrian euskera erabiltzean. Ze batzuetzat ez da evidentea, bilera bat egin behar badugu eta denok ulertzen badugu hemen gaztelaniaz, ordu bat, guazan gaztelaniaz egitera. Ze problema dago. Azaldu behar dugu zergatik ez dugun hori egiten, non dauden gakoak. Ze batzuk etorri dira beste herrialde batzuetatik eta ez dute ulertzen hemen zer dagoen jokoan. Zertan gabiltzan, zertan gauden engaiatuta, ez da? Eta hori azaldu behar dugu. Eta euskaldun batzuk ere entzuten dute arretaz. Ze batzutan badakitea zerretzen, baina ez dakitea azaltzen. Zeintzuk diren, haien argudioak, eta orduan begira, honek argudioak eman dizkit. Ze tratatzen dugu gehiago? Ze garrantzitsua diren familien etxeko hizkuntzak eta eskolak aditasuna erakutsi behar duela eta keinuak egin ume guztien etxeko hizkuntzekin, baita gaztelaniarekin ere etxeko hizkuntza delako. Eta hori, batzuentzat, ez da horren evidentea, horri ere arreta eman behar zaiola, ez da? Zer tratatzen dugu markoan bebai, ume guztiak direla herrikoak. Eta posible dela identitate anitza, hemen entzun dugu, hitz hori ez dugu entzun, baina bai entzun ditugu testigantza batzuk, eta baten batek esan du, ni hemengoa naiz, baina Afrikarekin ere badaukat lotura, identitate pluralak posibleak izan behar direla. Baina irakasle batzuk horretaz ez dute inoiz entzun, eta familia batzuk ere ez. Eta pentsatzen dute haien seme-alabak direla gauza bat, bakarrik, eta jatorriarekin lotura daukala, ez bertako gizartearekin. Gauza hauetaz guztietaz, hitz egiten dugu. Daude mezuak, eta mezu batzuk apur bat, deserosoak. Eta batzutan hor bakoitzak azaltzen ditu bere agrabioak, baina gure jarrera da beti jasotzea eta aurrera jarraitzea eta eraikitzea, ezta. Ikusten, enroiatzen ari naiz, ezke daukat arrisku bat, esango du gauzatxo bat bakarrik, zure baimenarekin. Eta da, duela 4 urte hauek ausartu ziren,
biba, eta jarraitzen dute bide horretan. Urren urtean beste 5 herri ausartu ziren, prozesu berean sartzen, urrengo urtean 3. 12 herri, eta 4. urte honetan beste 10 piko. Osea, ja dira 20 piko herri daudela tresna hauek erabiltzen, ezta? Eta, bueno, prozesu xumea da, xumea. Baina nonbaitetik hasi behar gara ez eraikitzen eta hori euskara eta kultura artekotasuna uztartzen. Zerbait zehatza nahi izan ezko edo lasai kasoein, baina esan deuna herri bakoitzetik eta norbere realidadetik dala ondona honi eusteko eta Eskerrik asko ez ditxuta Amelia, benetan argigarria iruditu zait. Eta hori ez, gero eta herri gehiago ari dira batzen, esan nahi du korapiloa hor dagoela toki gehienetan, eta herri bezala horri eutxin behar diogula, eta ez beste aldera begiratu batzutan egiten dugun bezala, ez? Eta azken txampan sartzen ari gera, gaur pila bat ikasten ari gera, ezta? Eta azken txampan sartzeko, pixka bat marko teorikoa edo, ez? Ez dakit, saiatuko gea hortik egiten zerbait. Hortarako etorri zaizkigu batetikan Maitane Arnoso Martinez, gizarte psikologiako irakaslea eta SOS Arrazakiriako kidea, eta bestetik Leire Amenabar Larrañaga, gizarte psikologiako doktoretza ikerlaria. Orduan, beraiei ere galdera batzuk ingo dizkiegu, jakindaia gauza batzuk hitz egin direla, baino adibidez, Zaldibiko gai korapilo ontatikan zuen gogoeta batera lotura eginez, nola funtzionatzen du autoktoniaren diskurtsoak edo identifikazio nazionala, badaki dala zuzenean sartzea, baina justo utzi dute pelota hemen, eutxiko genioke, alegia, euskera hizkuntza txiki zapaldua dan herri hontan, nola kokatzen gera immigrazioaren aurrean. Zaila utzi diguzuena orain bukatzeko, ez? Ze sentsazioa genuen denbora oro Leire eta Bilok gauza asko esanak zeudela, ez? Eta zer berri esango dugu. Eta gainera unibertsitatetik horrela etiketa horrekin, ez? Baina, badaude gauzak esateko. Autoktoniaren edo lurraldetasunaren elementu hori pixkat txertatzeko, eta ja hasiko naiz ez, eskuil muturraren diskurtsoak nola eraikitzen ari diren eta nola ditugun gure artean ere ez, eta lehen lagunak esan duen bezala, diskurtso batzuk ezia bakarrik eskuil muturrak erabiltzen dituenak, baizik eta eskertiok, feministok, euskaldunok erabiltzen ditugun diskurtso batzuk ere, eta hor dago arriskua, ez? Eta besteak beste lurraldetasunaren diskurtsoa da, eta niretzat batez ere ardura, ez? Zergatik da hain arriskutsu lurraldetasunaren diskurtsoa da oso zentzuko diskurtsoa delako. Eta azalduko dut, ez? Esaten dugunean mehatxu testuinguru batean, batez ere edo krisi testuinguru batean, lehenengo lanpostuak krisi egoera batean baldin bagaude, laguntza nahikoak ez badaude, normalena da euskaldunontzako izatea. Ez zerbait oso eroa, horrelako diskurtsoa esatea, ez? Eta diskurtso horiek lurraldetasunan oinarrituta daude, ez? Lekukoek eskubide gehiago izan behar ditugu, etorri berriak baino. Adibidez, galdetuko banu, autodeterminazio prozesu batean nortzuk bozkatu beharko zuten autodeterminazioaren alde edo kontra? Ostia, ahian hasiko ginen mugitzen, ez? Eta zeintzuk gara euskaldunok? Benetan betidanik bizidu izan dugunak zapalkuntza hori, etorri berriek ere, eta guzti hori
lurraldetasunaren diskurtso horretan errotuta dago, ez? Batzutan pentsatzen dugu lurraldetasunaren diskurtsoa Le Pen, Trumpen edo Meloniren diskurtsoak direla, ez? American First, olakoak, baina ikusten ari gara ere Euskal aberriaren aldarrikapen horretan, eskuin muturreko diskurtsoak ere gure ospakizunetan, ez dakit Donostiako aste nagusian agertu ziren kartel horiek kanpotarrak kriminalizatzen eta kanpotarrak gure aberriaren mehatxu zirela aipatzen zutenak, ez? Nola ditzen dira hauek arbasoen mendekuan izenian, ez? Orduan, eskuin muturra ez zerbait oso urruti dagoena, baizik eta gure gizartean badago, gure gazterian ere badago, nik uste dut orokorrean gazteria antiarrazakeriako aktivismo batean dagoela esango nuke, edo behintzat ulertzen dute intersekzionalitatea zer den, diskriminazioa zer den, baina badago ere gazteri bat Espainiako eskuin muturrarekin loturak dituena eta hor antolatzen dagoena ere, ez? Azkeneko asteetan, nik Donostiarra Pasaitarra naiz, eta nire auzoan, orain ez naiz bertan bizi, baina bizi izan naiz asko, Terrintxarpen, patruiaje, bizilagunak antolatutako patruiajeak egon dira, ez? Eta, hori beldurgarria da. Eta hor guztian, hori lurraldetasunaren guk hemengoek, hemen jaiotakoek, betidanik hemen egon garenok, hori, ez? Eta horregatik interpelatzen dugunean besteari jatorriari buruz baino zu nungoa zea benetan, hortaz ari gara. Baina benetan euskaldun hemengoek dugu, ez? Eskubide gehiago. Eta sinesmen hori oso errotuta dago, eta niretzat arriskutsuena da hori ez dela hain eroa, ez? Pentsatzea momentu batean, eske normala da, guk eskubide gehiago izatea. Eta horri buelta eman behar diogu, ez? Eta gero gehien hitzein dezakegu ere arrakastaren inguruan, ez? Nik goiz osoan egon naiz horrekin ere bueltan, bakarrik, arrazakeria ez da bakarrik, arrazakeriari ez da bakarrik aurre egiten etorri berriek edo euskera ikasten badute edo ibilbide arrakastatsuak baldin badute. Nik ez dut nahi, aberri bat eraiki nun bakarrik mendebaldeko arrakastaren ereduatik eraikita dagoen, ez? Zer identitate anitza, ez? Ameliak erabiltzen zuen identitate anitzak identitate nazional berriak eraikitzeke dugu eta nola eraikiko dugun eta zertan oinarrituko ditugun identitate nazional anitz horiek, ez? Lurraldetasuna eta identitate nazionala oso lotutak dauden kontzeptuak dira, ez? Eta, eta pixkat leireri ginoa egiteko ere, baina identitate nazionalek eskuin muturrak hainbeste erabiltzen duen elementua da. Identitate nazionalek normalean gainera glorifikatzen dugunean identitate bat, ez? Aniztasunaren kontrako jarrerak bultzatzen ditu. Ze glorifikatzen dugunean pentsatzen dugu gurea dena onena, eta euskaldunok ez gaude hortatik hain urrun, esaten dugunean, eske euskaldunok ez berdinak gara. Zer esan nahi dugu horrekin? Eta pixkat sinesten dugu ez berdinak garela. Bai? Itiarren, datuek edo teoriek adirazi dute ezaugarri zehatzetara sortutako identitateek, kulturalki, linguistikoki, hori hain etnikoan edo hain, esan duzu mesela,
beria glorifikatzen duen identitate batek kulturarteko jarrera desegokiak edo negatibak dituztela. Baina ikusi da ere bai, identitate nazional gutxituetako kideok baditugula jarrera irekiago batzuk. Autokritikarik egin gabe, autokritikak egin da noski, baina ikuspegi hori ere nahiko neuke plazara ekarri, eta behin ikerketan gabiltzala, gure datuek ere hori adirazten dute. Zaten dute identitate nazional euskaldunean altu edo puntuazio handia duten kide horiek dira, gurera adaptatzea edo gurera moldatzera nahi dugunla eskatzen dugu, baina era berian nahi dugu euren jatorrizkoa mantentzia. Bai, espazio pribatuan, lehen esan dan etxeko eremu horretan, baina baita ere gure kaleetan. Eta ez dut nahi guria berezitasun bezala jarri, baina bai nahi dut mai gainean jarri aspektu positibo hori. Bai, bakarrik zan pixkat, azaltzeko identitateak glorifikat hori da, ez? Nik utzut, identitateak glorifikatzen direnean arriskuak dagoela, baina baita gure identitatea eta Euskaldunon identitatea haian ere beste ikuspuntu batzuetatik eraikita dago, ez? Eta hor, askotan hitzein dugu Leire eta Bilok, ez? Internazionalismoa jasan dugun biktimizazioa edo zapalkuntza eta hortikan nola aldiogun heldu, ez? Baina hori azkenean dela zalde batetik mehatxu linguistikoa nabarmentzen da eta sentitzen da, baina bestetik ere badugu besteekiko elkartasunerako joera, ez? Eta bi elementuak daude, beti jokuan, bat indartu behar dugu, ez mehatxuarena, ez? Baizik eta elkartasunarena, eta pixkate hortikan. Bai, zer da arrazismoa, hortan nahi gehiagoiz guztia, baina zerren gainean dago eraikia arrazismoa? Lehenzuk pista batzuk eman dituzu, ez? Bai, gorentasun edo gailentasun sentipen horiek. Zerren gainean, nik uste importantea dela guk identifikatzea ere zerren gainean dagoen eraikia gure arrazismoa. Arrazakeria tresna ideologiko bat da desberdinkeria mantentzeko. Eta desberdinkeria horren aurrean gure burua justifikatzeko edo gure lekua, gure posizioa edo gure privilegioak mantentzeko tresna. Zertan oinarritzen da, bezakit, lehen sinesmen horretan, aldi batetik, desberdinkerian sinestea, pentsatzea, normalizatzea desberdinkeria, batzuk besteok bainon. Klaro, ia zaitza egiten hainbeste lehen esan da ere ez, ageriko arrazakeri horretaz, arrazakeria ere guk sos arrazakerian asko erabiltzen dugu polimorfoa dela, Agustinek erabiltzen zuen, kontzeptua aldatzen juten da, eta orain arrazakeri demokratikoari buruz hitz egiten da. Eta zer esan nahi du arrazakeri demokratiko honek, guk jazten dugula gure gizartea berdintasun aukeratan eraikita dagoen gizarte bat bezala, ez? Orduan gure gizarte demokratikoek berdintasun aukeratan oinarritutak baldin badaude, egiturazko diskriminazio guzti horiek ezabatzen ditugu, ez? Eta norbait arrakastatsu ez baldin bada, esfortzu nahikoa ez zuelako egin izango da, ez? Orduan horregatik esaten nuen ze beldurra ematen didan arrakastan eraikitako prozesuak, ez? Edo sinesmen horiek. Eta bai, lehen esan dudana batez ere ez eta euskarari heltzeko berriz. Azkenean oinarritzen da edo justifikazio hauek normalean ematen dira errekurtsoak
mugatuak daudenean, ez? Oparotasunean bizi den gizarte bat, agian errekurtso mugatuen edo lan nahikoa dagoenean guztiontzako, agian horrez du hainbeste arrakasta izango arrazakeria, baino krisi egoera batean, edo egoera batean nun euskarak hiztunak galtzen ari dituen ere, eta ez nahitan nahi ez etorkinak etorri direlako. Hemen jaio garenok askok ez dugulako hitz egiten. Eta agian ez dugu esfortzu nahikorik egin azaltzeko zergatik den hain garrantzitsua euskara edo, baina egia da. Euskara hiztunak galtzen ari ditu, ez? Eta orduan, horren aurrean txibo espiatorio batzuk, ez? Erraz sartzen dira. Euskera esan dezula, eta orain Leireri botako diot galdera, ez? Euskera gure herriaren hizkuntza izan daiteke integraziorako gako bat? Bai, hori, nik uste ez dituke esan duen oso garrantzitsu edala, biharrezkoa da gakoa dela esateko, tokien tokiko azterketa soziolinguistiko eta etnokulturalak itea, esango neuke, ez da berdinez aldibi bat edo usurbil bat, zein Barakaldo, mitifiketan noa beti bezala, baina Barakaldo edo Irun bat. Irunen euskara gakoa da integraziorako, nik nahiko neuke, baina ez dakit realidadeari erantzuten dion. Baina, berriro datuetara noa, eta datuek erakusten deure euskaraz bizigarenok dauzkagula kulturarteko harreman gehienak, eta uste dut hori bai atara behar dela mai gainera, eta balio eman behar jakola euskal komunitateari kulturarteko harremanak egiterako, eta euskara herritar danontzat tresna edo bide izateko, eta aiztu barik jatorrizko hizkuntzak ere kalian egon behar direla. Hipotesie dau, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan 120 hizkuntzatik gora hitz egiten direla, eta kaleko erabileran hizkuntzen 102 bakarrik hartzen dute hizkuntza horiek, orduen, ez da errealitatearen isla ere, eta hortako, iruditzen jatez aldibiko prozesu batek balioan jartzia hizkuntza errealitate denak, aberastuko lukela gure herria. Pixka galderari buelta mondatzez, baina aurrekoan horeretan kontatu ziguten, udal euskaltegietan arabiar eskolak ematen ari direla, arabiar komunitateak eskatuta. Eta hor niri sortu jaten galdera da, ia udal euskaltegien terminoa aldatu beharko litzateken edo ez, igual basatzetan sartzen ari naiz, baina badau zer pentsatua eta galdera asko sortzen dira. Maitane, arrakastaren diskursoa eta horrekin arituzea lehen, askotan esaten da, etorkinek integratu egin behar dutela, ez dira nahikoa integratzen, ez dutela egin nahikorik egiten, diskurso hori hor dago. Alde bakarrekoak izan behar da saiakera hori? Bai, arrakastaren diskurtsoa kanpora. Eta asko gustatu zait ere zuek esan dezuena imperfectas, aldarrikatu behar dugu imperfectak izatea. Bai, nik uste dut eskatzen dugula, Leirek nik baino askoz gehiago daki honetaz, baino integrazio eta asimilazio terminoak guztiz oker erabiltzen ditugu. Normalean jendeak esaten du, integratu behar dira, baina eskatzen ari garena da asimilatzea, gurera asimilatzea. Integrazioa bi norabidetako prozesua da, ez? Eta orduan pixkat Leirek esaten zuen ere, ez bakarrik guk eskatzea haiek gure kulturara
asimilatzea, baizik eta zer beste gauzak ditugu elkarrekin sortzeke, ez? Eta guk ere gizarte bezala zer aldaketak egin behar ditugun. Eta gainera askotan, hemen gaude Leire eta Bilok ikuspuntu ezberdinak ere, ez? Plazaratzeko, euskararekin adibidez. Osea, guk gaude orain oso lotuak lan egiten etxeko langileekin, atzerritik etorri diren etxeko langileekin, eta lehengo aurreko astean, eztabaida saio batean, bota nuen euskararena, eta begiratzen ziaten, que loka, osea, ezin dugu gure, ezin ditugu eskatzen diguten el soziosanitario, ez dakit nola ditzen dioten, ez? Etxeko langileek orain jaso behar duten formakuntza hori ezin dute bete, eta euskararena esaten diguzu orain. Osea, euskara ez dago gure helburuetan. Naiz eta gure datuetan, bai, egin dugu beste, hori da plazaratzen dutenak horrela elkarrizketa batean, baina gero galdetzen diogunean noraino egongo ziren prest, orainik ez nago ziur datuekin, baina nahiko irekiera aurkeztu zuten euskararen inguruan etxeko langileak konkretuki, ez? Baina egoera, haien egoera prekarioan batzuetan gehiegi eskatzen dugula, ez? Eta integrazioa zer den? Osea, ez dakit, integrazio zer egin genezake guk ere, ez? Integrazioak txanponaren bi aldeak dituela, jatorri atzerritakoek gurera, lehen esan dutena, gurera adaptatu eta eurena mantendu, baina guk ere txamponaren beste aldian gurea mantentzea nahi dugu, baina eurenera ere moldatu bihar gara. Bai instituzionalki edo konpromiso kolektibo hortan, baina baita ere individualki, ni tesie hizkuntza komunitate gutxituen arteko harremanetan ari naiz egiten, eta harrera jendarte edo jendarte hartzailean ikuspegitik. Eta berriro datuetara jota, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan jaiotako,en 37% dau immigrazioak ekarritako hizkuntzak ikasteko, adibidez. 37%. Bueno, ez da datu txikie, baina ez da ere igual optimoa, orden, hori, beti egon margarela oreka horretan, geuk zer eskaini, geuk zer egin, eta harrera iteko benetan, eta ez hartzaile utz izateko. Eta nik uste dut oso, Leireren artikulu, publikatuta dago, lanaren satitxo bat, eta duela gutxi aurkeztu genuen kongresu batean, eta jendeak zegoen flipatua pentsatzen, ke? Osea, guk haien hizkuntzak ikasi, guk gure protokoloak haien hizkuntzetara aldatu edo, osea, zerbait oso utopikoa izan daiteke ere, baina joder, pentsatu behar dugu guk ere, haien hizkuntzak, haien ekarpen bat dela guretzat ere, ez? Eta gure seme alabentzako, eta aukera bezala, ez? Eta anistasunean eraikiko dugun gizarte bat. Naiz eta utopikoa izan, dela utopikoa. Baina utopia izatea, ez? Nola esaten da horratz, como brújula. Izar horratz ezela, ez? Nik uste dut ondo dagoela. Eta hortarako hori ez da gertatuko aixaz, hori egin biada, elkarrizketan jarri biagara, eta elkarren biharrak entzun bioguz, geuk guria konteu zergatik ari garen hornetan, eta eurenak ere, guk eta eurak ari naiz termino hietan sentitzeot, baina danon biharrak jarri behar direla mai gainean, eta gure botere egunia deserosoa izango da, baina deserosotasun hori izango da eraldaketarako abia puntuen nire ustez. Eta hortik ikasiko dugun danetik, nahi dugun herri hori iazelakoa danon artean eraiki.
Eta barkatu, pixkat aserrearena hartuz, zuk esan dezula lehen aserrea ez, nik uste dut guaiek ere erabiliko dut berriz, baina besteek ere behar dutela sinistu eskubideak migratzen dutenean edo eskubideak dituztela haien kultura mantentzeko. Zaian, ez, osea, asko jaso dugu, allí donde fueres, haz lo que vieres, ez? Eta hori, diskurtso asimilazionista asko errepikatzen da, guk errepikatzen dugu, osea, jendeak errepikatzen du. Orduan, sinestea bateke eskubide linguistikoak izan ditzazkela ere, ez? Ze bakarrik pentsatzen dugu gure eskubide linguistikoetan, baino nahiek ere. Eta nazioarteko legediak babesten ditu migratuen eskubide linguistikoak. Ez? Bueno, paperean behintzat, paperean. Baina horregatik, ez? Osa, paperean babestuta dagoena garrantzitsua da ere, pentsatzen, zuek ere eskubideak dituzue. Aserretu eta eutxi, ez? Eskubidei, ez dakit. Bueno, egin txalo, merezi dute. Utopia iparrorratz hartuko dugu, jarraituko dugu lanian, eta orain Jose Mariri emango diot hitza. Bueno, tardi pasia dira. Orduan, ez dago denbora askorik. Asmoa genuen mikrofonoa pasatzea, pizkat hemen zuen iritzia jasotzeko. Baten zerbait nahiko luke esan. Oian, zu gizarte langileatzea, zer duzu esateko? Nik azpimarratu nahiko nuke ere bai gizarte politiken garrantzia. Azkenen jende asko kanpotik datorrenean bizi hobe baten esperantzan etortzen da. Eta Mamaduk esan duen erreferentzia indio beak sentitu zala oso harrena ona intziotela ondarrun. Eta horrek eragin ziola ere bai euskera ikasteko motivazio estra batez. Eta iruditzen zait gizarte politikak errefortzatzen baitugu jendeari bermatzen badiogu bizi baldintza duinak eukitzea euskeratik eta Euskal Herritik erresagoa izango dela ere bai jendeak euskera ikasteko eta bertako kulturan integratzeko motivazio hori eukitzea eta esan dezuen guztiare bai elkarbanatzet guk ere besteena ikasteko eta elkarbanatzeko eta kultura artekotasuna sustatzeko baina gizarte politikak indartzearen garrantzia. Eskerrik asko, bate gehiago. Zuen zute zerbait esan, zuen zara. Baina ez dakit nondik hasi. Bueno, zuek esan dezuena ni buru neukide denbora guztin. Kulturak ezagutu baino, kulturak errespetatu emar diela. Ni irakaslea naiz, senarra, senegaldarra dauket, bi ume dauzket, orduan esperientzak eduki ditut, bikote kanpotara euki aurretik, irakasle bezala. Eta hezkuntzan gauza asko daude egiteko, eta nik irakasle bezala ikusten dena da, ez gehala familia horietara gerturatzen, eta ez dugula ulertzen beraien errealitatea zein dan. Eta agian guk irakasle bezala pentsatzen dugu, zerbe garrantzitsu edala ikasle bezala ume horiek itea, baina gurase horiek bere kulturan ez du ikusten hori garrantzitsu edenik. Orduan, irakasle gauza asko dauzkeu aldatzeko, familioiek gerturatzeko. Eskerrik asko. Itxaso, txatxilipurdi, ez tezu nahi? Bale. Zu, Ana? Bueno, ni batez be eskerrak eman nahi dutzuet, bentsat irriki txikia daukogun ondako bentsate alfabetatzeko zentzontan, eskerrik asko, aukera motearren. Junkal, zuzara, amanen meiren ama, deno alaba izan da hori izketan, zer, nola sentitu zea gaur? Alabak esan ditu nakintzu ama bezala? Bueno, nik uste oso ondo azaldu dula bizi dituen gauzak, eta nola, ezakitu sordu nirago. Bueno, ni oso ondo sentitu naiz, behain hor ikusteaz. Eta, bueno, pozik. Auzotarra gea, zuenak, eta oso pozik sentitzen gare bai. Azten eta ezten estetik,
gai honek asko du ere. Bai, egia esan oso aberasgarria, entzutia bizipen ezberdinak, hausnarketako bide bat izateare bai. Gu egia da ez denen nahixialdi ez hitzailean ibiltzega, euskaltzalean, orduan ludikotasunetik ere hizkuntza ohituretan eta hausnarketa hizkuntzan iztasunan ibiltzega, orduan, bai, beste ale bat, baina beste esparru baten. Oin karta jokoa, eta zuen propaganda bizkatei. Bai, karta jolas bat sortu dugu, egia esan, erun espero hau inberri izatea. Korapilatu, izen hau, gaur ibiligea korapilo diferentian inguruan, eta guk karta jolas hau sortu dugu euskeraz jolasteko behar hortatik. Ikuste genulako aukera gutxi zeudela mai jolasak euskeraz ibiltzeko, eta adin ezberdin eta zuzenduta, sormena, euskotasuna eta lantzeko pixkatari hortatik sortu dugu. Bai, ilustrazioak, hitzak, bai. Oso ondo. Hemen zerbait esan edezue, batzuk bera behira punteak hartzen. Zu zerbait, Arantxa, zuek egizan zarete ere gizakien lurra elkartean. Bai, bueno, berezik ez dakik gizakien lurra gaiti, baina hemen beste norbaitek esan duen bezala, bizipoza eskertu, eta bereziki ikasgai eder bat betikoa, dala bestearen lekuan jarri, momentu bakoitzean, zuk zuretzat nahiko zenukena besteri, saiatu egiten, hanka sartu arren behinta berriro. Eta hemen hitz egin dezuen pila batek, lan ederra egiten dezute eta mesedez beste hoi kanpanila jo. Eta esan, etzoaz bideo honetik aldatu pixkat berriro. Eskerrik asko, Arantxa. Zu ez dakit zer zaren, kazetaria, irakaslea, ezitzaia, baina apunteak hartu pasa dezu goiz osoa. Zerbait, ze azpimarratuko zenuke apunte guzti ditetik? Bueno, ni Joana naz, Urretxinderra ikastolatik nator, orientatzailean naz. Orduan, erreskatatzen dutena da, eskerrik asko, apunte pilo bat, ideia pilo bat egaz noa, eta, bizipenetatik erraskatutu doana da, harrera plana, guk adibidez ikasle, karo Bilbon Miribilan gauzkokatute, orduan San Francisco eta jasotzen ditugu, jatorri desberdinetako ikasleak. Euskerarik ez daukatenak, gaztelera ere ez daukatenak, askotan. Eta, nola, oso zailtasun handiak ditugu, azkenean harrera plana egiten zaie, oso ondo, hasiera nobedadea da, baina gero jarraitasuna emateko eta benetako harrera egiteko zailtasun handiak, ez da. Orduan, ideiekin noa. Uste dut harrera planean askotan irakasleo gaude bakarrik, eta uste dut ikasleak sortu behar ditugu harrera planean ere. Osa, erreskatatzen dana da, ez dakit nuk aipatu dauen, urdurin hau, Ustot esan dela, zaintzaren herria edo harrera herria. Harrera ikastola izateko edo harrera eskola bat izateko ikasleak bere harrera horretan sartu behar direla. Eta ez dakit, 11.000 ideia dekodaz, horregaz nagoen buruen, baina eskerrik asko. Gero dena txukunea pasatzen zuenean bizipozara pasa, bale? Eskerrik asko. Urduritasuna sentimentu naturala da. Zuen hundi zatozteo? Ondarrutik. Ondarru hemen izan dezu herrikidea? Bai. Arraunlaria? Zer? Nola ikusi dezu? Oso ondo, da eskertutza beran beroak. Lore batzu bota izkizu, Gauza bat. Nitzako oso importanti de euskaraz, ondarrutarren gote, beste lan nahaztako nata. Oso garrantzitzu de ez gazela azten de zero, zengotxupa. Gure badakau ibilbide bat, lehengo gallego, andaluzak, dare handipe, hau bideoi zati handi bat, asko ikasi gendun, ez? Orduan zarritxan atzea begiratzea oso importantea da aurre egiteko, eta guk horrei garrantzitza motez. Apa ondarruta zuen salitrea. Hor, izkin hortan, zeu zer? Zuk irati, zu? A ber, venga irati.
A ber, nahi asko gustatu zait, gaurkoa oso potentia irutu zaitena. Ta, nik buina jasanon, eta gaur egun dedikatzen naiz nijoa 5 urte eta piko eskoetan hitzaldik ematen, nire materiala eskaintzet ikastekin talantzeko rolin bideoak, nire testigantza eta bar. Eta azkenean lotura batzuk ikusitut, ez? Arrazekerian zentrauta, baina lotura hori komentau dezu, irakasleek ez zuela ez egiten, edo azkenean komentaio itxusiak eta bar, eta bat itet, konsiente nahi ze itxusia dan, eta hori da eta azkenean lotura horiek ikusitut, eta ani nire daina nahi ez goatu nahiz, juten ezinean hitzaldik ematei eskoleta, bai dinamikak iten hasi naiz, eta dinamika bat itet, esatiet papertxuri bat jartzeiet, eta esatet, hasi hitz itxusik esaten, esan lasai, bota lasai, eta esateue beldur gabe, eta horretiko haunez, esateue da, beldur gabe moro, homofobia gabe, baina moro eta beldur gabe. Eta gero papela simurtzet, ikusteko papela simurtuta, gero papela buskatzet, eta esatet, hasira nola zen papela, txurila, garbila. Eta azkenean nire helburu izatea dinamika horrekin kontzientziatu bulniataz, baina bai goabit, hori zuk zuen komentarietan, gero behaien aurpegia izatea, sorpresa, en plan, ostra, moro esan dut, eta esan dut, mina eman dut. Eta orduan, nahi gaur esan duzuen guztiak inspira hoin dite bain ere lanako eta da, zik eskerrik asko benetan, eta zoragarria izan da. Oso ondo irati. Hemen daukagu Donostiako voluntario bat, eta bain hor zabiltzate, afari solidarioa gora eta bera, nola bizitzen izate ora, motxien. Bueno, gai nahiko korapilatxua izan da, eta ia esan, ni behintzat oso harrituta bizi izan dut. Ez da esan, eske harrapatu nazuela, barkau, hori, nahiko gai zaila izan da, ni nire sorpresarako, hemen asko itzein dan eskuin alde horrek gauza asko moitu ditu. Gaur irratiak gainantzun dut ezker eredua asko hartu dutela, eta benetan hala ematen du behintzat, eta horrek harriduraz aparte mina eta beldurra emateu. Orduan, gaur hemen daramadana eskertzekoa da, eta asko aipatu da, luzatu guna izia, utzi diazula, baina eskertu nahi bizipozai ematen digun aukera ez, beti lantzen ditun gaiak izugarri hona dira, nik alduan guztietan etortzen naiz, eta etortzen naizen bakoitzian nire txikitasun ontatik handi irtetzen naiz, eta gaurkoa ere pasada bat iruditu zait, eta irakasle naizen aldetik ere hemen asko aipatu da, baina behintzat eskola publikoan asko daukago iteko, eta nik uste dut hezkuntza sailak berak ere asko daukala egiteko batez ere, bai arlontan eta beste 1000 arlotan, ze beti umea erdigunean jartzen asko aipatzen du, baina gero benetan ez da horrela izaten, eta orduan nik uste denok oso eskertuta, entzun ditudan gauzekin, gaur oso konbentzitutan nijo arrazista naizela, eta nire txuritasun honetatik banekien, baina gaur desde logo noa horrekin oso kontzientziatuta, eta bide luzea daola hontan ere, eta eskerrik asko. Eli, zue bilezea jardunaldia antolatzen, hola, pizka ja, izteko, zemuz, pozizua zetxea, antolaketan ibili eta gero? Bai, oso pozik. Kriston lantaldia dago hemen, eta nik uste nabari dala, ez? Eiten dian jardunaldiak daukaten kutsu eta kolore hori, eta oso aberazgarri eta oso pozik, bai, eskerrik asko. Bueno, denok ikasten dugu beti, eta ni paiaso izan da ikasi nuen itziarren gantik eta helingatik, eta batzutan esaten genula etorkizun beltza, eta etorkizun beltza ez deula esan behar. Ze beltza kolore polita da, eta ederra ez. Eta justo bukatuko duen jolas batekin, jaso dituzu globo batzuk, eta hortik hasiko naiz. Joaten zea globoak erostea, eta hoizu koloretako globoan editut, eta poltsartzezu, eta kolore guzti daude, eta beltza falta da. Eta hemen neola konturatu naiz, korrika joan naiz bazarrea, eta erosi ditut kolore beltzak, pixkate poltsean sartzeko, eta oain da kolore guzti daude, itziar da, Eli. Eta, orain egingo duen jolasa, daukagu bakoitza gure pusika gu gara, gutako bakoitza daukagu kolore bat, gure arnasa ematen diogu, eta emar duguna da puztu,
hasi puztutzen. Gero korapilloa ingo diogu behin puztuta, eta Manolo Urbietak egin zuen abesti bat, 80 urtetik gora zituela, adin guztietako pertsona jolasean jartzeko. Eta egingo duguna abestiarekin batera, gutako bakoitzak geure burua zaindu, eta pusika airean mantendu, ez dadin erori, ez dadin puskatu. Eta gutako bakoitzak gurearekin inbar dugun bezala, ondokoarekin, eta ondokoak gure pusikarekin. Eta saiatu behar dugu, ostadar bat sortzea, kolore beltzare, bere barnean izango duena, eta mantenduko dugu denon artean, pusika guztik airean abestia bukatu arte. Aber gaigean elkar zaintza hortan, ja, pixkate ikasiz, aipatu duzuen bezala Ameliak eta humoretik. Ez, gai honek ere minetik asko du, baina, jolastuz bukatuko deu, eta helik esan duen bezala, eskerrik asko denoi, oso aberatxe izan da, deno joan geha zerbait ikasita, eta egunerokotasunean badukagu ez, pixkate buruan, gure jarrerak, berrikusi, berrikasi, eta gauza asko ikusi dugu hemen, herrietan nola sortu dian harrerat batzordeak, ikastetxetan zelan egiten ari dan, eta elkartetan eta bestelakoetan. Jarriko geha zutik? Zuen eba ezute izkinetan zaretena, urbildu denoko hemen, aurrekaldea, anatzean zaretenak ebai, ondarrutarrak eta ondarrutarrak, ze kolore gorri jartu aldezuego. Bakizue, ondarru, Zumaia dala Olagarroen herria. Eta Olagarroek 8 garro dituzte eta 3 bihotz. Eta, hemen bihotz asko elkartu geha. Jarri musika, zerutik eskura du izena abestiak, eta torre honea, hartu aurrekalde hau ere, bai? Zatozte bera. Illo musika, gora musika. Venga, gora. Mantendu behar ditugu, airean, Gora doa, pumba, pumba, pum, kolpeka, kolpeka. Eskutik goialdera, zerutik eskura, lurra ez ikutzea, hor dago gakoa. Pumba, pumba, pum, musika gora doa. Pumba, pumba, pum, kolpeka, kolpeka. Eskutik goialdera, zerutik eskura, lurra ez ikutzea, hor dago gakoa. Eskutik goialdera, zerutik eskura, lurra ez ikutzea, hor dago gakoa. Eskerrik asko denoi, gora bizi pasa!